herritarren txanda izan zen, eta 14.000 lagunek esan dute bihotzez denek batera maite zaitut. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta lasai ditugu Euskal Herriko errepideak eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzearen eskutik. Asteari hasiera emateko eguraldiak udazken ukitua hartuko du. Goizean goizetik hasita hodeiak oso ugariak izango dira eta fronte batek zeharkatuko du lurraldea. Lehenbizi zaparradak Kantauri Herrixuri aldean botako ditu eta mardulak izango dira, uneren batean ekaitzak jotzea baztertu gabe. Ondoren goizak aurrera egin ala frontea hegoaldera mugituko da eta orduan zaparrada ugarienak hego itxuri aldean botako ditu, naiz eta ez diren hain mardulak izango, eta Kantauri xuri aldean orduan aterunak luzatu egingo dira. Arratsaldean behin frontea pasa ostean, zaparrada ahul batzuk geratuko dira lurraldaren mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, hala ere euri gutxi izango da, eta gainantzeko lekuetan aldiz giro nahiko ateria nagusituko da. Gaualdera hori bai, bereziki mendikate nagusietan eta euritarako joera handixeagoa hartuko du. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada zakarrekin lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoek aldiz behera egingo dute, Kantauri xurialdean 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta hego xurialdean 11 eta 18 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, eta altuanak aldiz herriberan, eta honekin, oste honekin eta prezipitazioarekin, egun amaieran 1200-1300 metro digora botatzen duena, elurretan izango da. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu. Esan bezala, goizeko 7 eta 5 minutu pasatxo direlarik, heldu zaigu Euskal Herriko txoko ezberdinetara joateko momentua, eta horretarako telefonoaren bestaldean dugu dagoeneko zain Felix Gasteiztik. Egunon, Felix? Egunon. Bilbon behintzat euritsua dugu eguraldia. Gasteizen oraindik ez da hasi. Ez, baina, iluna da, baina, hasi ez da hasi. Bueno, erosi momentuan hasiko da, Hori dirudi bai, zerua horrela egon edo zein momentutan hasi daitekeela. Eta asteburuan ze eguraldi? 12 gradu izango dira, osake hotza ez dago. Bai. Hotzik ez behintzat, ea terri mantentzen duen. Eguraldia asteburuan bikaina izan dugu, Felix? Bai, hemen bai. Bai. Eta izan guztia gainera. Gero, ekaitzak arratzaldien eta baina hori betiko, Hori da, hori ohikoa izaten da, ez da? Horrelako bero egiten. Zelako egotago. Bai, horrela da. Eta izan duzu aukerarik eguraldia aprobetxatzeko? Bai, beti dao. Zer ikusteko, begiratzeko, eta lasai hartuta dana. Begira. Pasa genuen, eta agurria, gaurti aurrera ja normalto. Bestela, hainbeste jai ezin daiteke. Klaro, egia da, hori ahaztuta nuen begira, aste bete besterik ez da falta, eta San Prudentzio bete-betean geratu ginen argindarrik gabe, estatu guztian. Zuek, nola nabaritu izan zenuten egunkarietan eta ikusi izan genuen, Gasteizko tabernak eta batzuk utxik, beste batzuk mantendu zituzen, ateak irekita. Ez dakit Gasteizen zer komentatu den horren inguruan, edo eraginik nabaritu zenuten? Ni inoiz ez dugu jakinko egia hori badaukat, onartuta daukat,
gezur bat izango digute, ez dakit hori errua botako duen, eta aur. Betiko izan da, inoiz ditu jakingo. Oraindik ez dakigu euneko eunean, antza denez, batzorde bat sortu dute, hor lantaldeak egin ditu. Bai, eta hor, antza denez, aztertzen ari omen direla, zerk eragin zuen itzalaldi hau, egia da, kuriosoa dela, guk, astelenean bizi izan genuen hau, eta asteburuan munduan zehar ere izan direla horrelako gehiago. Bai. Ez dakit, harrigarria da, behintzat guk ez jakintasunetik, askorik ezin dezakegu esan, itxaroten geratu beharko, agintariek informazio gehiago noiz emango diguten edo, dena dela itzalaldiaren kontua bazter batean utzita, Felix, ezer argirik ez dugulako aterako momentu, diote? Ni badakit hori beti bezala, gobernuak beti gezurrak izan ditute, eta bai, hau izan da, horretako errua, horrek egin dutake, gerate, eta azuta, segituen. Bai, horrela izaten da, dena dela, Felix, asteburuan izan dugu ekitaldi handi bat, ez dakit enteratu zaren herri ominaldi erraldoia egin ziotela larun batean, Pirritx Porrotx eta Marimoto txeri. Begira, entzungo ditugu, segundotxu bat ematen badidazu, entzungo ditugu, a ber. Beno, hortxe ditugu, Pirritx Porrotx eta Marimoto txunkigarria izan zen oso. Atzo, berrian oso polita zegoen, ez dakit lau, horri eta oso ondo egin reportaia. Bai. Horako gauza, bai. Azalean ere sudurgorria jarri zuen, berria egunkariak. Bai, ez dakit, niri iruditzen zait merezitako omenaldia izan dela. Urte asko dira, beti hor, toki danetan, eta zaila da inbeste urtetan. Baina oso ondo egin dute, bai. Bai, 37 urte izan dira. Asko dira, ez. Bai, urte asko dira, eta, Euskal Herriari hiru sudurgorrik, eta horrek atzean dituzten, lantalde osoak ere, zenbat eman dien Euskal Herriari, zenbat Euskal Herriko familiei, aurrei, eta beti beso zabalik, edo zein elkartasun kein hori ere. Bai, ezakit, zuke familian edo, inoize... Mutikoa, bai, beti horren bila, badato, ara joan behar gara eta, beti. Betiko, Ba, begira... Eta horrak eukitxea mutikoak, bai, ez da. Bai, niri askotan ere, ez dakit, ume kontuak direla pailazoak, eta ez dakit, esango nuke Pirritx Porrotx eta Marimototxek hautsi dutela apur bat ere, ez? Zabai hori, eta ez bakarrik umeentzako, jende helduarentzako ere, momentu zoragarriak eskaintzen dituztela. Bai. Barra egiteko eta egoteko, eta bai, beti izan dira, danetaz, toki guztietan egon da. Hori ez da erreza. Ez da erreza. Larun batean, 14.000 pertsonaz gain bertan izan ziren ere Euskal Herriko kulturgintzako izan garrantzitsuak, bertsolariak, idazleak, abeslariak. Esango nuke ekitaldiaren unerik unkigarrienetako bat izan zela Gazako Sol banda taldearen momentu hori, eholtzara igo ziren momentu hori, begira hori ere berreskuratuko dugu, agian, a ber, aurkitu dezakedan. Antza denez, ez dut aurkituko, beraz, hitza jarri zieten. Hori da, gure aurrak txuriak dira. Hori ekartzea eta, ondo dago.
Bai, eta oso momentu hunkigarria ere izan zen hori. Gure aurrak txoriak dira zeruan kantua abestu zuten. Eta, bueno, bai, uleak puntan jartzeko bezalako momentua hori ere, eta oso adierazgarria edo esanguratsua ere. Ba, bueno, Euskal Herriko paiaso hauek, hauei ere lekua ematea. Horixe da. Irabazi dute eta hori beste ez dago esan beharrik. Hori da. Hainbeste urtetan hor egon, bo. Bueno, jarraitu dezatela, beste hainbeste urtetan. Hori da. Euskal Herria herria bihurtzen. Hori da. Ba, bueno, goizeko 7 eta 14 minutu iaia Felix. Hemen utziko dugu asteleneko hau. Aste ona izan eta datorren astelenean izango gara berriro ere. Berdin da, danoi. Bueno, Felix, aio. Agur. Zaparradek mugituko dute leioa, tania terpetik begira. Eta zu ordea zure irrifarre epelorrekin neoprenatzen negua. Informazioaren aria, naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 7 eta 16 minutu eta nazioarterakoaz. Simeon ultraeskuindarrak irabazi du Errumaniako hauteskundeen lehen itzulia. Trumpen aldeko hautagai anti-europistak botoen 40% lortu ditu eta favorito argia da maiatzaren 18ko bigarren itzulian estatuko buruzagitza irabazteko. Atzokoa azaroko hauteskundeen errepikapena izan da, aldi hartan esku hartze errusiarra egon omen zelakoan. Aurralderdi eurokritiko eta nazionalistaren liderraren atzetik, Krin Antonescu hautagai ofizialista eta Nikusor Dan independentea egungo Bukaresteko alkatea bigarren postuagatik lehiatuko dira, bi hautagai igaroko baitira bigarren itzulira. Botoen zenbaketa amaitzear dagoela, Antoneskuk botoen 21,1% lortu du eta Danek berriz 19,5%. Aceasta nu e doar o victorie electorală. Este o victorie a demnității. Bere lehen hitzartzean Simeonek azaroko hauteskundei egin die erreferentzia, orduan herritarrei lapurtu zietena berreskuratzera etorri dela esan da. O țară liberă, respectată, suverană. Acum Errumaniako konstituzio auzitegiak utzi zituen bertan bera udazkeneko hauteskunde presidentzialak Europar Batasunaren aurkako jarrera argia zuen Grogescu izan zen orduan garaile, botoen 23% ingururekin, eta bigarren itzulian Elena Laskoni Europazalearen aurka aritzekoa zen. Oraingo hauteskundeetan botoen 30% baino gehiago lortu ditu Simeonek.
kanpainan egiazko errumaniarren alde egingo zuela zioen, Moldaviarekin bat egitea defenditu zuen, eta Ukrainiari laguntza militarroro kentzea. Trumpen aliatu naturala dela ere esan izan du, eta hala erakutsi du kanpainan. Trumpen America First leloa, Errumania lehenbizi leloarekin bere eginez, eta Trumpen izena zeraman beisbol txapel batekin azalduz. Eta nazioartean jarraituz, Israelek larunbat honetan iragarri duenez, dozenaka mila erreserbista aktibatu ditu Gazaren aurkako erasoa areagotzeko. Hurrengo egunetan gerta daitekenaren adierazgarri, Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroek Azerbaijaneko bidaia bat bertan bera utzi duela. Orain arte Libanoko, Siriako eta Zisjordania okupatuko mugetan zeuden tropa erregularrek erreserbistekin ordezkatzea da helburua Gazako borrokan parte hartzeko aukera izan dezaten. Prentsa erbearrearrak filtrazio bidez jakinarazi du Israelgo gobernua Gazako borrokak edatzea astertzen ari dela, izan ere lurraldearen bieren baino gehiago iritsezinak dira, 2,1 milioi palestinarrentzat amortiguazio eremu deitutakoaren edapinaren eta nahitaezko ebakuazio aginduen ondorioz. Deiau Israeldar gehienen iritziaren aurka dator. Inkestaren arabera, Hamasekin akordio batera iristearen alde daude Israeldar gehienak, gerraren amaiera barne hartu, horrek 59 gatibuen itzulera suposatzen badu, gutxienez 77 palestinar hil ditu Israelgo armadak azken bi egunetan, 52.500 hildako inguru dira. 2023ko urritik gainera Israelek martxoaren 18an sueten hautsi zuenetik 2.396 hildako eta 6.325 zauritu izan dira. UNICEFen arabera 60.000 haur baino gehiago desnutrizio egoeran daude eta dozenaka heriotza isilari dira gertatzen elikagai botika eta edateko ur eskasiaren ondorioz. Testuinguru honetan Israelek Zisjordania okupatuko bi errefuxiatu eremuaren eraistea iragarri du. Zisjordania iparraldean Israelgo operazioa hasi zenetik 396 etxebizitza suntsitu dira. Oian Azkoa. Israelgo armadak igande honetan iragarri duenez, Zisjordania iparraldeko bi errefuxiatu eremu eraitsi dituzten lehen aldiz eskala handian egindako eraiste prozesu baten barne. Israelgo defentsa indarrek segurtasun arrazoiengatik Tulkarem eta Nur Sham zelaietan dauden 90 etxebizitza eraitsi dituzte, Tulkarem hiritik gertu oraindik kanpamenduetan geratzen diren egoiliarrei emandako ohar baten arabera. Times of Israel egunkariak jasotzen duenez. Gogoratu behar da duela hilabete, Israelgo armadak 100 etxebizitza baino gehiago eraitsi zituela iparraldeko beste desplazamendu eremu handi batean Jeninen. Wafa Palestinako albiste agentzia ofizialak baieztatu duenez, Israel eraispenak egiten ari da jada, inguruko herritarren aurkako indarkeria gogortu ondoren, benetako munizioa eta zorabiatzeko granadak erabilita. Militarrak etxeak eta negoziak eraisten ari dira eta barruak txikitzen, bertan daudenei galdeketak, gehiikeriak eta atxiloketak egiten ari diren bitartean. Hala adierazi du agentzia palestinarrak. Wafaren arabera, eraispenak joan den ostegunean hasi ziren baina, 100 gora etxebizitza suntsituta, 58 Tulkarengo eremuan eta 58 Nur Shamsen, eta ondorioz 4.200 familia baina gehiago lekuz aldatu behar izan zituzten. Guztira Israelgo operazioa hasi zenetik 386 etxebizitza suntsitu dituzte eta 25.000 pertsona baina gehiago etxetik bota. Israelek Gazaren aurkako ofentsiba abiatu zuenetik, lehen aldiz misil batek Tel Aviveko aeroportua jo du, estatu sionistaren segurtasuna zalantzan jar dezakeen erasoa izanik. 6 pertsonari zauri arinak eragin dizkio erasoak, baina Israelen komunikazioan segurtasuna utzi du agerian. Ejertzito sionistak baieztatu du misila aurrez gerarazten saiatu direla, baina azkenean aeroportuan jo duela eta jatorria Yemen zela. Yemengo UITek aldarrikatu dute erasoa. Operazio militarra arrakastatsua izan dela gehitu dute, ere bai erasoaren ostean Lufthansa konpainia izan da hegaldiak bertan bera uzten lehena. Informazioaren aria, Naiz Irratian.
Goizeko 7:22 minutu. Herritarren ia 60% uste dute Espainiako gobernuak itzalaldian emandako informazioa etzela nahikoa izan. Hori da ikerketa soziologikoen zentroak larunbat honetan argitaratutako inkestaren emaitza nagusia. Goiana. Herritarren 49,6%aren ustez apirilaren 28ko itzalaldian Espainiako gobernuak emandako informazioa etzen nahikoa izan. Ikerketa soziologikoen zentroak larunbat honetan argitaratutako inkestaren arabera. Galdetutakoen 28,4%ak berriz uste dute gobernuak emandako informazioa nahikoa izan zela. Gobernuak emandako informazioa modu negatiboan baloratu dutenen artean itzalaldiaren arrazoi buruzko azalpen gehiago espero zituzten 28,4%. 26,3%ak berriz argia noiz itzuliko zen jakin nahi zuten eta 24,1%ak azkartasun handiago eskatu du agerraldi ofizialetan. Itzalaldiaren eragin pertsonala esanguratsua izan zen, 24,3%aren aburuz eragin handia izan zen, 28,1%aren ustez nahikoa, 33,4%ak esan du eragin txikia izan zela, eta 12,8%ak ez zutela eraginik nabaritu. Etenaldi elektrikoan izandako emozioi dagokienez, inkestatuen 21,5%ak aitortu du, uneren batean beldurra sentitu zutela, 78,8%ak berriz ez. Herritarren 72,2%ek etxeko elektrizitate falta nabaritu zuten gehien, baina telefonoak erabiltzeko ezintasuna eta internet falta nabaritu zuten gehien beste batzuek. Inkestatuen 72,2%ek irratiran jo zuten itzaraldiaren inguruko informazioa jasotzeko. Larrialdiei aurre egiteko prestakuntza mailari dagokionez, 53,5%ek esan zuten badakitela Europar Batasunak etxean larrialdietarako kit bat izateko gomendioa eman zutela, baina 34,3%ak soilik zuten halako bat itzaraldia izan aurretik. Prebentzio neurriei dagokienez, herritarrek lehentasunezkotzat jotzen dute sare elektrikoa modernizatzea, azpiegitura kritikoetan inbertitzea eta zerbitzu publikoetan sorgailuen kopurua handitzea. Pasaden asteko itzalaldiaren kausei baino, itzalaldia zertarako baliaturi begira jarri ziren asko eta asko. Lehen unetik baliatu zuten nukleartzaleek berriztagarrien aurka egiteko eta erreskadan etorri ziren ondoren adierazpenak ere. Jontegeria. Hau nuklearekin ez litzateke pasako esanez atera ziren bata bestearen atzetik, teknologia honen aldeko sektoreak pasaden asteko itzaraldia izan eta berehala. Espainiako presidentea berak egin zien aurre. Quienes están vinculando este incidente a la falta de nucleares, francamente, o mienten o demuestran su ignorancia. Sistemaren beraren desoreka bat dago itzaraldi historiko honen muinean Espainiako red elektrikako arduradunek balizko arazoa lokalizatu bai, baina xehetasunik ez zuten eman. Baina bi gauza argi utzi zituzten, etzen zibererasorik izan eta errua berriztagarri botatzea ez da zuzena. Beatriz Corredor, red elektrikako presidentea da. Relacionar el incidente tan grave del lunes con una penetración de renovables no es verdad, no es correcto. Las renovables funcionan de forma Gurean Oianea Barrategi atxuko ingenieriak ere bide horretatik jo zuen arazoa berriztagarriengan jarri nahi dutenen aurka. Etik dago interes politikoa, pentsatzen dut dela. Azkenean energia politikak dira zuzentzen dutenak norantzagoa nahi ditugun. Kausa gerian geratu dena da interes ekonomiko handiei eragiten dien auzia dela. Hau naizi eskainitako elkarrizketan Antonio Turiel zesekeko ikerlariak energia konpainia handien aurka jo zuen itzaraldiaren atzean hauen diruzalekeria egon zitekeela esanez. Energia sistemak behar dituen berrikuntzetan ez dutelako behar bezalako inbertsiorik egin. Oso bestelako jarrera erakutsi dute gure gertuko instituzioek. Areta ere deitu zuen energiaren euskal erakundeak espreski Iberdrolari emandako eskerona. Hauen defentsan hitz egin zuen Aitor Esteban Jeltzaleen buruak ere. A mí ahora que señalar a las eléctricas no tiene sentido, como tampoco me parece que lo tiene señalar al gobierno o eliminar... Larritasun egoera beste interes batzuk sustatzeko baliatu dutenen artean dago Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari ere normaltasunera itzuli orduko hidrogenoaren aldeko apustuaren garrantzia azpimarratzera atera baizen, gertatutako oraindik argitu gabe zegoen arren. Promovemos proyectos tractores como el Corredor Vasco del Hidrógeno, y diréis, ¿y esto a qué viene? Oso bestelako izan da Espainiako gobernuaren jarrera energia enpresa handiengan jarri baitu jo puntua ardurak eskatuz eta araudi aldaketak iragarriz. Energia enpresa handiek ez dute ordea oraingoz inolako ardurarik hartu euren gain. Ez du askorik esan izan Josu Jon Imaz Repsoleko buruak, bai ordea bere lehiakideak Iberdrolako Jose Ignacio Sánchez
duenez Galanek, eurek ez dutela ardurarik zioen Red Elektrikaarena dela ardura osoa. The reason of the blackout must be clarified by the responsible of the system operator, Red Eléctrica de España. The system operator... Lehen unetik sektore batzuk auspotu dituzten hitzak bere eginez, energia nuklearraren alde hitz egin zuen. The nuclear plants in Spain are efficient and unsafe. They are the least expensive solution to secure system stability. Aurrez Moncloak egin bezala Iruñeko gobernua izan zen ondoren berriztagarrien aurkako jarreren aurrean planto egitera deitu zuena Maria Txibite lehendakaria eta Mikel Irujo industria kontseilaria. Bueno, yo creo que aquí hay mucho debate interesado. Berriztagarriak zalantzan jartzea gure industria, egunaren flotazio lerroaren aurka dijo. Hitzaraldiaren biharamuneko eztabaidetan burujabetza falta ere ageri da. Espainiako akatso batek hankaz gora jarri zuelako Euskal Herriko egunerokoa. Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusia. Soberanía energética, máximo posible, y en segundo lugar, control público de sectores que son básicos y que son estratégicos en cualquier sitio. Es que batzuk laudatu dituzten energia enpresa handiak txalotzen jarritzeak ez dirudi, halakoak berriz ez gertatzeko bide egokia direnik. Informazioaren aria. Herri omenaldi erraldoia jaso zuten Pirritx Porrotx eta Marimototxek Euskal Herriak asko baitu sudurgorri eskertzeko 37 urtean belaunaldi osoak ez dituzte euren abestiekin, irri eta maitasun infinituarekin. Larunbatean herritarren txanda izan zen eta 14.000 lagunek esan dute bihotzez denek batera maite zaitut Oian Azkoea. Barakaldoko Beke Bizkaiarenan izan zen festa, arratsaldeko 3:00 ateak ireki eta arratsaldeko 5:00 hasi zen 2 ordu inguru iraun zuen ikuskizuna. Bertan euskal kulturgintzaren lagin garrantzitsu batek parte hartu zuen, Maialen Lujanbio, Ines Osinaga, Xabi Solano, Lider Nando, Igor Elortza, Olatz Salvador, Orekate Eixa, Ametsar Zailu, Kainakai, Oinkari dantza taldea, Jon Maia, Julio Soto, Uxue Alberdi, Albin Estardos, Juancho Erakama, Jogurina Boroba, edota Ane Labaka ikusi genituen besteak beste. Oholtza gainean. Ekitaldiaren unerik unkigarrienetakoa hala ere, Sol bandeko abeslari gaztatarrak oholtzara igo zirenekoa izan zen. Hitza jarri zieten giza eskubideen urraketei, gure aurrak txoriak dira zeruan kantuarekin. Bere seme-alabak galdu dituen gurasoez diardu Rafako kanpamenduetan, hondamendiaren erdian sortutako abestionek. Pailazoek unkituta olatuak sorrarazi zituzten Beken. Pirritx Porrotx eta Marimototxek bihotzetik bihotzera eskertu zuten herri omenaldi ederrau taldekide guztiek batera. Goizeko 7 eta 31 minutu eta horrela dio Naiz eta Gararen astelen honetako editorialak etxebizitza legea aplikatzeko bide malkartsua. Maiatzaren 26an beteko dira 2 urte Espainiako gogorteetan onartutako etxebizitza legea indarrean ezarri zenetik, eta oraindik ez dago operatibo zonalde tentsionatuetan alokairuei tope bat jartzeko balio dezakeen prezioen indizea. Nafarroako gobernuak bidali zituen datuak eta ministerioak kalkulatu du referentzia, eta bere webunean ikus daiteke uztailetik aurrera izango da martxan. Otsailean Euskal Autonomia Erkidegoak oraindik ez zituen eskatutako datuak bidali, beraz ez dakigu noiz egongo den eskuragarri datua.
Agian, lakua zain dago, garaian jarri zuen elegitea ebatzi dadin. Bitartean prezioek gora jarraitzen dute. Indizea kalkulatuta eta operatibo izateko prest, Nafarroan hasi dira dagoeneko alokairuaren gehieneko tope horri iskin egiteko jukutriak. Hala ikus daiteke Begoña Alfaro etxebizitza kontseilariak garari eskainitako elkarrizketan. Halako aurre egiteko, Nafarroak eskumenak dituen arloetan eragiteko beharraz mintzo da Alfaro. Garrantzia eman dio gainera, ikuskatzaileek egin dezaketen lanari. Oraingoz 3 funtzionario dira, baina laister gehiago izatea espero du. Harrigarria bada. Biztanleko polizia gehien dituen herrialdetako batean horren ikuskatzaile gutxi izatea, bai lan arloan, bai ogasunean, edo baita etxe bizitzen alokairua fiskalizatzeko lanetan ere. Desoreka horrek argi erakusten du ordena publikoa mantentzeko zer esfortzu egiten den, eta ze indar gutxi legedi arlo ekonomikoan edo sozialean betearazteko, berdin arlo fiskalean, lan eremuan edo etxe bizitzarenean. Edo nola etxe bizitza legearen garapen geldo eta malkartsuak erakusten du jendearen bizi baldintzetan onura argia eragingo luken arau aurrerako jau ezartzeko zenbat zailtasun dauden gainditu beharra. Baliabide falta, lobiak, arauaren arrakalak eta borondate politiko falta, ageriko alakoako gobernuaren kasuan, agertzen dira eskubide sozialak bermatzeko saiakera ororen aurkako zango traba gisa. Testuinguru honetan, borondate politikoaz gain mugimendu sozialen presioa oso garrantzitsua da. Eta bagoaz gaurko azalak errepasatzera ere, etxetik hasiko gara egunero bezala gara egunkariaren azalarekin. Gaurkoan titular nagusiak horrela dio, merkatuko barra librea bultzatu duen sistema batetik gatoz. Hauxe da garari eskaini dion elkarrizketan Begoña Alfarok Nafarroako etxebizitza kontseilariak esan duela, editoriala ere hildo berdinetik entzun berri duguna. Uztailetik aurrera etxebizitza merkatu tentsionatuko eremuak aktibatuko dira Nafarroan eta horrekin batera alokailuaren mugak, neurri hori eta honek dituen implikazioak aztertu ditu garak elkarrizketa honetan. Eta argazkian futbola, Euskal Derbia, Atletikek eta Realak jokatu zuten atzo elkarren aurka anoetan eta hutseko berdinketarekin amaitu zen partida. Astelena izanik gaur ez dugu berria egunkaririk aurkituko saltokietan, beraz deia egunkarira egingo dugu salto. Hemen ere derbia eraman du azalera, hedabide honek argazkia da nagusi eta azalaren erdia hartzen du gutxi gora bera. Bertan agertzen dira Atletikeko jokalariak zaleak agurtzen partidua bukatutakoan. Lerroburu nagusiak hause dio, 1,5 milioi Euskal Herritarrek aseguru pribatuekin osatu dute arreta medikoa, izan ere deia egunkariak azaltzen duenez, poliza horiek traumatologia eta oftalmologia kontsultetarako eta proba diagnostikoetarako erabiltzen dituzte herritarrek. Gipuzkoaragoaz, Noticias de Gipuzkoaren azalean ere futbola da nagusi. Takeku Borrealeko jokalaria eta Alex Berenguer Atletikekoa agertzen dira argazkian, aipatu bezala Euskal Derbia izan zelako atzo anoetan, eta bertan ateratako argazkia da Noticias de Gipuzkoak azalera eraman duena. Eta titularra deia egunkariaren berdina da, 1,5 milioi Euskal Herritarrek aseguru pribatuekin osatu dutela arreta medikoa. Diario de Navarra egunkarian ere argazkia dago azalaren goialdean, baina hau ez da futbolaren ingurukoa. Iturbendiko Txorralde ingurua da argazkian agertzen dela, urak guztiz hartuta, izan ere uholdeak izan dituzte bertan asteburuan eta 21 etxe ingururi eragin die honek. Titularrak dio kalifikazioa duten 10 etxe bizitzatik 7 ez dutela energia eraginkortasunik. Iaz 6.588 ziurtagiri berri erregistratu ziren Nafarroan laguntzentatik. Hauxe Diario de Navarrak dioena. Gaurkoan El Correoko egunkariek titular berdina daramate. Euskal Industria erreklamazio andana bat prestatzen ari dela itzelaldiaren galerengatik. Egunkari honek dio hutsegitearen jatorria
funtsezkoa izango dela enpresak konpentsazioak eskaditzaten. Dena dela, argazkiak dira nagusi bi edizioetan, Bizkaikotik hasita derbia da, azalera eraman dutena Iñaki Williams eta haien jokalariak agertzen dira, atzo Anoetan jokatutako norgehiagokan, eta Arabako edizioan aldiz, Oionen izandako sutea. Sua goizaldean piztu zen, ekoizpenik gabeko erretxinean fabrika batean, eta herritarrentzat ondoriorik gabeko odei toksiko bat eragin zuen, horixe bera, odeia eta fabrika kiskalita da Arabako edizioak azalera eraman duena. Eta amaitzeko El Diario Baskoren azalean, beste hainbeste edabidek egin duten bezala, Atletiken eta Realaren arteko partidua. Eta titularrak horrela dio, 10 euskaldunetik batek bere herentziari uko egin diola senide bati emateko. Goizeko 7 eta 28 minutu direlarik, honaino gaurko azalen errepasoa. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Ezinez lertzear nago, sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Haze ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan. Ikasketak astu ditut neskak utzi nauela, eta farra hon bat botatzeko aitzakirik eni falta 7 egunetatik behin izaten da larun bata. Formal ibiltzen naiz baina begira gauzak zer dira, 22 gara gardota 4 gin tonik segidan, azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Astelena biharamun, ezin ez lertzea nago. Aste burutan badakizu, etxean gelditu. Ta zer ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan. Nire partetik oraintziak, buruko minari. Goizeko 7 eta 40 entzule, eta Johar teknikariak jarri digun musikarekin, abestiarekin, hasi daiteke astelena, asteburu giroko musika, astelena. Eta giro horrekin jarraituko dugu, astelen goiza ere, eta horretarako laguntzaile apartak izango ditut gaurkoan. Donostiako estudioan esango nuke zain daudela dagoeneko, Jon Tejeria eta Iraia Kambra, egunon. Kaixo, egunon, Zaloa. Lehen bizi aipatuko dugu eta ongi etorria emango diogu ere. Behar den bezala, ongi etorri. Ongi etorri, Iraia. Eskerrik asko. Esango dizut, Iraia, pasadidatela zure informea dagoeneko, Ui, aipatuko dugu. Iraia gaur hasiko da gurekin lanean albistegian, baina ez da Berria Irratian. Beste bat saioa ere egina du dagoeneko. Eta txoritxo batek esan dit musikaria ere bazarela. Ez dakit aurkeztu zure burua, Iraia. Pues emat informazio. Bai. Bueno. Zalo Iker ere iritsi da, hemen dugu. Laizter eseriko da. Listo, egun hon Iker. Horaitxe, esertzea. Ai, arnaz ez duka. Nik herrik ez dut ikusi eta zuzena sartu naiz eta... Ai, ama. Bueno, esango jo Ikerri Iraia orkesten ere ginela. Hoi da, bai. Etorri egiten.
Bai, bueno, iraia naiz, bilabonakoa naiz, eta orain egia da, justo karrera bukatzen ari naizela orduan sekulako zorte izan da hemen astea, eta bai, orain dela ustet 2 urteko abenduan egon nintzela beste bat saioa egiten, musikari bezala Ikerrek idatzi zidan eta orduan hasi nintzen. Eta egia esan izan zen lehenengo kontaktu eduki nuena irratiarekin, eta hor konturatu nintzen benetan irratia nirea zela. Bai, oso gustora. Esango dizut irratiak engantzatu egiten duela, Hori esan behar nuen. Bai, egia esan bai. Kateatzen du. Ai, Bai. Horindik ere makarrak kendu gabe etortzen gara. Ia esnatzerako lanean, Bai, hori da. Oraindik begi bat itxita eta gaur hanka bat. zaloa gaur da superastelena, askorentzat. Bai. Zergaitik? Bueno, batzuk asteburuan ere lan egin behar izan dute duzue, beste batzuk egun batzuk hartzeko tartea izan dugu, eta kosta egiten da. Gainera aste santuan ere bigarren astean oporrak izan ditugu nontzako okerrago izan da. Hori da. Nik 3 aste izan ditut, eta astelena. Semeak atzo galdetu zean, eta bihartik aurrera zer da eskola egunero? Bai da, mino egunero? Ez dago jai egun, eta ez inar biharretziok da. Bueno, esango nuke dagoeneko atzera kontaketan hasi garela, Bai, hori esan nion nik ere, lasai, 7 aste edo geratzen zaizkik soilik eskolakoak, beraz, jaudara begira asteko moduan bai. Bai, eta orain gainera eguraldi onak, astelehen hau ez da adibide honena, baina pentsatuko dugu eguraldi onak hasiko direla laizter, eta bueno, horre planak egiteko eta beste umore batekin hartzeko tartea ere izango dugula. Aipatu duzu, Jon, agian nekea nabarituko dutela askok eta askok astelehen honetan, zuk bereziki gaur gautxarra pasatu duzu. Oso gautxarra izan da, eta ez da egite, zalantzan nengoen gai hau ekarri edo ez, badirudi ja zarrak bezala kexaka edo hasi garra izela. Baina zer diren, badakizu azkenean badira gaueko lan batzuk ez, eta hoien artean zabor bilketan da aritzen direnena izaten da, eta gaur behintzak gure etxeparean guk justu ni B solairu baten bizi naiz, eta nahiko parean geratzen dira zaborrontziak, eta sinkronizatu zirudien. Ordu biterdietan etorri dira garbitzera. Alegia, goizeko ordu biterdietan eskratxarrarekin zaborrontzia garbitzen. 3etan etorri da papela biltzen duen kamioia. Berrizko 3:30 etorri da bigarren kamioi bat, ja ez naiz altxa ikustela zeintzen, baina berriz eta 4etan 3. kamioi bat. Eta zen ez da posible hor. Botilen ez zaizu tokatu. Ez, botilen ez da tokatu. Eskerrak, bestela. Botilen ez, bestela akorratuko nitza, ordan. Zaratatik ez dut antziman, zarena zen, botilen ez, bestela antziman. Igual gaur botilena. Igual gaur tokatuko ez. Eta, ez dakit, agian ala da, eta, lanak banatzeko modu ala izango da, baina ez dakit, zaborrontze hori garbitzeko gauen ulertzen dut adie zaborbiltzaien lana azkar egiteko agian gauez egin behar da, egunez... Kurioso da, ze gure herrian egunez ere pasatzen dira. Bai, gurean ere, bai, Egunez komertziotatik pasatzen direla itxuraz. Gurean iztei lantxanda nola antolatu dituzten, ze gertariteke gaur goizeko 3etan jaso duten paper biltzaile hori, atorren astean adibidez, goizerdian edo arratsalean izatea. Arratsalde ez tokatzen denean, esaterako organikoan era marabila bat izaten da. Bai. Fusaia. Geratzen dira. Esan edut, bai, arratsalde ez tokatzen da, esaten duzu. Gainera ikusten duzu eta, esaten duzu, txukun egin. Karo, nik ulertzen dut, doazen erritmora, eta baina batzuetan, batez ere likidoak erortzen direnan organikoetik esate duzu, hemen ja, akabo. Ez dago inor mangerarekin atzetik eta urrengo goizen arte, ez? Guk sortzen dugu, ez? Hori ere hori da. Beste gai bada, ez? Sistema, ez, garaian atezatekoarekin eta zikina zela esaten zuten da zikinkeriak oraingo edukiontzia handia hauetan, gaina gero eta gehiago behar dira, ez dakit, zaborra ere gero eta gehiago sortzen dugu, baina lehen bat zegoen lekuan bi ikusi ditut, leku batean baino gehiagotan. Bueno, orduan Zaraten kontua gaueko ez da Debabarrenako mankomunitateren kontu bat, ez? Esango nuke, ez dena dela, Jon, esango nuke, horrela, insultatu gabe, baina adinaren kontua ere izan daitekeela, Pentsatu,
gaia zuri botatzerako pentsatu dut, bueltan jasoko nuela. Ez, baina egia da, bueno, niri detaile batek harritu nahu, ni nintzateke altxatuko begiratzera ze kamioi den pasatzen ari dena. Ni ere ez, baina irudirenean. Uste dut, hori hirugarrenean altxa naiz ez, bai, ez bigarrenean. Bigarren zaratan altxan naiz, lehenengoan ja sarren eolako, eta noski hor gero da, hor nire buruarekin nahiko argi izan naiz dela hor lanean zegoen langileak etzuela nolako ardurarin, noski, horrik gau ez, gainera atera kontuak. Igandetik astelenerako gau txanda tokatu zaio, nahiko alan izango zen bere buruarekin, inork ezer esateko, zan, bai gainean berez serioski edo jarri nezaken auzia da, ia, bueno, zagorrontzi horiek garbitzeko gau ezinbesteko batean egitea. Aber, ze presa, ze ulertzen dut adiez katean ekoizten duen enpresa batek gau ez ere ekoizten du produkzioa gera ez da din. Kasu honetan ez dakip, agian ez duen baten, eta ez dago soluziorik, eta apuntatuko dut, zartzaroaren parte dela. Supermerkatuekin ari azkeneko demoratan asko kexatzen. Supermerkatuen orga horiek espaldoi gainean ateratzen duten hotxarekin, eta jende asko ari da, supermerkatuen azpi gainean bizi den jende asko, ordutegiarekin ere kexu dira. Hau da, goizeko 8 hartu uste du zaratarik ezin dutela atera berez, eta antzerako kexak, ez? Goizeko 6 eta 7 orga handiak mugitzen, eta batez ere, ja, helduek esaten dute, aurrak erabiltzen dituzte askotan aitzakia moduan, baina esnatu egiten dituztela, eta ordutegiekin, eta ez herri desberdinetan gainera, lagun desberdinek komentatu diote zerbait da. Badaude zarata ekidin ezinak, eta beste batzuk ekidin daitezkenak da. Aurrena esan duzuna, gogoan pandemia garaian eta guk oso txikia orduan urtebete izango zen zarrenak, bi urterako bidean, eta ja lo hartzeko nahiko lan bazen, egun osoan etxetik atera gabe, bata beste, eta non okorretuko zaie elgoibarko municipalei gabeko 9etan, justu aurtsiki dena lo hartu berri dutenean, musika tope jarrita, pasatzea herri guztian gora eta bera, itxialdiaren zoriontasuna eman ez dela, eta batzuentzat zoriontasuna igual. Hori niretzako zarata ekidingarria da. Begira, niri hori gertatzen zait oso goiz sartzen naiz lotara, goizetik sartzen naizelako lanera ere, eta, karo, Bilbon tranbia gaueko 11 arte egoten da martxan, justo tranbia pasatzen da nire leiho azpitik, eta egiten du kriston zarata, baina kristona, eta etxea mugituta da. Hori, bai, baina gehiago vibrazioa da zure kasuan. Eta zarata ere bai, gainera justo kablea dago nire leioaren parean, eta horrelako txispa berde bat ere egiten du. Katelaria tokatzen dut mazaizik parean. Tranbia egin zutenean, ni Bilbon orduan ikasle nintzen, berriz hartzaroa ematen duenek, oraindik tranbiarik itzegoen, eta tranbia egin bertzutela esan zutenean, Bilboko jende edadetu askok esan zidan, orain berriz tranbia garaian horrek ateratzen zuen zaratarekin, eta bueno, ni egon nahi zenean etzat iruditu zarata askorik dueni, baina bueno, hori... bai, begira, agian gaurrek gauean grabatuko dizuet, bihar hilartzeko, baina bai. Ekardi, egin dezakegu alako soinun mapa bat. Venga. Bakoitzak bere etxetik zerratzuten duen. Bai, eta heltzen da momentu bat, ja ez dudala entzuten, loak hartzen dudalako, baina hor, oraindik nagoenean beki bat oraindik zabaldik ezin lorik hartu da, eta pasatzen denean, Eta hor txarra da, tentsioa duzunean goiz eiki behar duzula badakizulako, ere? Bai, ni behintzat bukle bat esartzen horrek, lo hartu behar diat ja, eta noski hola hasten zarat ez. Eta gero, bihar lo hartuko diat. Hori izan. Hor da ez da, onura publikoa duen, ala ez, tranbiarena nik uste dela... Gauko 11 oraindik ere arrazoizko ordu bat izan daiteke. Donostian ere bizi zen. Bueno, niretzako ja ez. Zuretzako ez, baina berez, izatez, gaueko 11 goizeko 8 tarte hori izaten da deskantxo ordua, bai beti dago baten lanean ordu horietan ere. Baina, bueno. Bai. Nik uste hor, adiz, nik gogan dut Donostian bizi nintzenean, Aldezarean bizi nintzen, eta hor da ulertzen duen, Aldezarean bizita, asteburutan, jendea parrandan dago, eta molestatu egiten du, baina, bueno,
ni nahiko kiroltasunez neraman, asteko maiz ni nintzelako berantzeguena, baina ez negonean ere ulertzen, bueno, jende askoago, festan daude, baina gero gertatzen zen astearte buruzuri baten, pareko tabernan bi pertsona, soilik bi pertsona eta kale osoan bi pertsona besterik ez, goizeko ordu bata eta ikaragarrizko zarata ateratzen eta orduan Hori da Euskal Herria. ez litekena da auzo oso bat zaratarekin gogaituta egotea bi pertsonek zaratatera nahi dutelako. Egun baldin badira, bueno, parean jartzen da, ez, deskantxorako eskubidea, eta kalean egotekoa. Bi pertsonaren kalean egoteko eskubideak ezin du ehun edo berreunen deskantxoa gogaitu, nik uste, ez, hor, balantzak. Horrekak eta razoiak, arrazoizko kontuak, bai. Bai, bueno, eta zaraten kontuekin galdetu besterik ez dago, ez? Mendaroko... Mendaroko? Jo, beste honi, kurban egoten dinari. Bai, hori hor egoten da, bai, egia, azortzi. Egunero. Ez dakinaren txat, esan dugu, ez? Inork espaldin bada, bideoklipata guzti du, Ni egunero ikusten dut. Izen ere badut, ez du gogoratzen haren izena. Baina nor da edo zer da edo zer. Azortzi ertzean, Mendaro parean egoten da bertako baserriko semea, kartelekin da salatzen, zarata, ez du zarataren aurkako inolako sistemarik, autobideak puntu horretan, eta urteak daramatza salatzen eta eskatzen panelak zaraten... Lehendabizi salatzen zuen bestaldean, kurbaren bestaldean, eta esaten zuen zenbat istripu egoten ziren kurba horretan. Kartela kontagailua zeukan. Egia da, kontagailua zeukan. Eta gero bestaldean jarri zen, eta momentu batean jarri zen kartel bat, eta horregatik egin zen famatu, mundu mailan, bueno, zabaldu zen, help Trump, jarri zuen kartel bat, eta biarritzeko G8 egin zenean, ertzainak etorri zitzaizkion Trumpen zerbitzu sekretuak bidalita. Betan? Bai, ea zertzen kartel hori, eta ea nortzen pertsona hori, galdetuz. G8 izan zenean biarritzen. Eta hortik bideoklipa egin zuten audientzikoek Mendaro Fiddler deituriko kantua dago. Bai. Hoi dena enekenik. Orain kuriosidadea ikusiko dut bideoklipa. Eta pasaran bozina jotzen baldin badiozu, ez dioen bezan molestatzen, pozik hartzen da. Panel akustikoak eskatzen ditu. Claro, berak deskantzoa etxean dagoenean behar du. Sekulako dekorazioa du jarrita hor karabana bat, komuneko bidet bat, Bera, ezkenean, bere kasua da, eta bere salaketa egiten ari da, baina zenbait leku dauden ere, autobideak egiten ez dena konton hartu horrek. Ze zarata eta ze... Eta gainera oso hori bai dela oso goa ikarri, errepidondoko zarata hori. Bai, ze berdin du orduak kotxe bat pasatzen dela. Hori da. Bai, gaur egun gainera autobidetako obra gehienak, edo azkeneko urtetako obra gehienak, hortik bideratuta joan dira, panelak jartzen ari dira bat tokitan. Kontrastea gerikoa da, Lapurdi behiratzen duzu autobidea, Mugati Baionara, auzogune guztietan, panelak badaude. Nahiko brutalista da, egin dutela, baina efektiboa da. Hori da, eta aldiz, Mugaren alde honetara, ia inon ez dago. Orain ari dira, pixkanak. Bai, pixkanak ari dira, baina kostotzen ari den zerbait da. Bai. Bueno, soinu kontu ez ari garela, ez dakit nola aritu kontua, ikerri emango diogu orain hitza. Gaur ze kantu ekarri duzu? Begira, Frikun taldeak 10 urte betetzen dituen honetan, kantu berri bat atera du. Frikun, Baiona sortutako rock eta reggae musika taldea da, Txominders, Xan Azer Irigoyen, Stefan Paulini eta Niko Perret dira taldekideak, eta oraintxu, kantu hau atera dute. Ies egin gabe, haskaitezen, egoera den bezala aurre egiten, hain lauso. Beno, Arlako irudien borrusta izena du kantuak, eta niri asko gustatu zait bideokliparen estetika, zure irakusten ari nintzena da, bideokliparen zatitxo bat, kaso honetan, gaur egun plataformetan, Spotify, bideokliparen zatiak eta jartzen dituzte batzu bideoklip osoa, eta, bestetik oso bitxia du, eta gero, aipatu, ez dela atera den bideoklip bakar azkeneko egun ordu hauetan, eta zerak atera du, Sunek atera du Txitxarroko parkinean drifteatzen, trompoak egiten,
gaur egon drifteatu esaten da. Ados hori. Begira hori nik ere ez drifta azkenean da. Horreko kantu bat ere kantatu zen da, txitxarro egongo balitz. Bai, hori bai. Ba, orain egin du hartu eta txitxarroko parkinean auto batekin alako bideoklip bat. Eta gero... Lehendakari izene oinordetza hartzen du, ez? Deja alguna diskoteka. Eta maskak taldeak ere atera du oraintxu bideoklip bat. Haiek ere olako... Maskakek atera du eta karmak ere, bai. Iparraldean, Lapordi eta Benafarro artean, 3 bideoklip atera dira asteburu honetan. Eta talde interesgarriak inondik inora ere. Nik hor zalantza izaten dut. Lehen agian horrela sare sozialak ez zirenean haino ospetsuak edo asko kontsumitzen genuen YouTube, eta hor bideoklipak edo nik behintzat bideoklipak asko ikusten dituen, baina gaur egun bideoklipak ikusten dira? Bai, pila bat. Eta gainera ze kalitate dagoen, ez? Izugarria gainera, denak sekulako prestakuntzarekin. Kalitatea, nik asko ikusteko, baina ikusten dituen geratzen naiz harrituta, ze estetika ze egitezu, orain zuk zer horrek erakutsi duzun buklean, agiri zen sekuentzia txopat, ze indar da ze... edo topaguneko ekimenekoa. Hola, mila. Eta Maika Telebistak badu bideoklipen inguruko saio bat. Uste dut, ostiraletan, arratsaldeko 4:00 edo horrelako zerbait izaten dela. Nik askotan esan izan dut, telebista publikoak ez duela lehen bazegoen, Joseinak egiten zen, gogoratzen, eklipsea deitzen zen, eta bideoklipak balioa hartzen zuen telebistan. Gaur egun ikusten dira asko jota informatiboetan 10 segundo. Eta, EITB kulturak ere egiten du hor zerbait, baina egia da bideoklipak daudenak egonda, ez? Ez dago bideoklip, gaur egun esan duzu ez, egiten da bideoklipik gabe, nik uste dut kantu asko singelek ez dutela zentzurik gaur egun, ez? Iraia? Egia da, nik adibidez kantak ateratzen hasi nintzenean, esan zidatela, kanta bat ezin duzu atera, bideoklipik gabe, ze azkenean distribuzio aldetik eta askoz zailagoa da, ez dagoelako zer eskaini edo zer erakutsi. Irudiak saltzen du, azkenean ez gara konturatzen da, kaso bideoklipa osorik zuk askotan eretzen ikusiko zaloa, baina Instagramen 30-15 segundu horiek edo minutu hori reel hori ikusi duzu eta normalean bideoklipeko zati bat izaten da. Hortaz, hor badago. Modua ikustekoa akaso aldatu da, baina bideoklipa hor dago. Eta bideoklipen kultura, Euskal Herrian, sekulakoak egiten dira, estudio pila daude egiten dituztenak, arte ederren fakultateak sekulako emaria izan du horre, baina, bari, da frikunena, ikusteko modukoa, esan du moduan, kantu berria kalean da, gero kontatuko dugu. Honekin itxiko dugu, gaurko tertuliatxoa frikunen kantuarekin, martxosoa, astelena ganoraz hasteko behintzat. Goizeko 8:00 iaia, egun ona izan hiruroi. Eskerrik asko. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Kanpaldi abiatu dute Elizondon Aroztegiko auzipetuentzako absoluzioa eskatzeko. 7 baztandar maiatzaren 19tik 23ra epaituko dituzten Nafarroako auzitegian lanean hasi berriak ziren makina gelditzeagatik desobedientzia zibila ez dela delitu aldarrikatu dute. Nafarroako gobernuak Palazio Aroztegia SMRi legez kontrako proiektu eta ekintza guztiak onartu dizkion bitartean, herritarrak babesi gabe utzi gaitu. Nazioartean berriz, Simeon ultraeskuindarrak irabazi du Errumaniako hauteskunden lehenbiziko itzulia. Aceasta nu e doar o victorie. Salva Badiola, egunon. Egunon, Peiet, egunon entzuleok. Trumpen aldeko hautagai anti-europistek botuen 40% lortu ditu eta favorito arkia da maiatzaren 18ko bigarren itzulian estatuko buruzagitza irabazteko. Atzokoa azaroko hauteskundeen errepikapena izan da, aldi hartan esku hartze errusiarrak egon omen zelakoan.
Eta sirena hotxak Tel Aviven izan ere, Israelek Gazaren aurkako ofentsiba abiatu zuenetik lehen aldiz misil batek Tel Aviveko aireportua jo du, estatu sionistaren segurtasuna zalantzan jar dezaken erasoa delarik. Hau, Yemengo hutiek aldarrikatu dute eraso eta operazio militar arrakastatxoa izan dela nabarmendu dute. Bridgestoneko 300 bat langilek elkarretaratzea burutuko dute gaur eguerdian Japoniak Madrilen duen enbaxadan. Gaurko egunean ere goizeko 10:00 aurrera enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio mailaren beste bilera bat aurreikusita eta hasiera batean azken aurrekoa izango da hilaren 6an amaitzen baita kontsulten legezko epea. Lan arloan ere, sindikatuek irakasle publikoen lanuzte berriak erregistratu eta kontzentrazioa burutuko dute gaur bertan Bilbon, Steilas, Lab, Ella eta Komisiones Obrera sindikatuek maiatzaren 12tik 16ra grebarako deia egingo dute. Eta kirol kontuetan esango dugu baleko puntu atletikentzat eta justukoa Realarentzat goli gabe bukatu baita Euskal Derbia. Realak estu izango du Europako txartela, Imanol Aguazil entrenatzailea. 12 puntu behatzea oandikan jokuan, puntu asko dira, talde asko gaude 3 puntuetan, gora bera, baina 3 puntuko aldea oso gutxi da, 12 eukita jokatzeko, así que aleginak ingoitugu, berriro ere Reala urrungo urtean Europan egoteko. Atletiken kasuan ez da txarra puntua, Manchesterren aurkako porrot mingarriaren ostean, 4. postuan ekonkortzeko balio baitio, Andoni Gorosabel jokalaria. Bai, ez, genekigun derbi bat dela, ez partida oso zaila, etxetik kanpo eta beste taldeak irabazita, ez, azkenean puntu bat, gure atea utxean utzi dugu eta hori oso garrantzitsua da, ez, ostegunean pentsatu behar dugu, ilusio askorekin eta ara dena ematera joan behar dela. Ligan aldiz txapeldunen ligarako txartela ia ezinezko jarri zaio Atletikoren etxean 1-0 galdu ostean. Jokoan beste 6 puntu besterik ez daude eta 3. postua 4 puntutara dute orain zurigorriek, David Aznar entrenatzailea. Una derrota dura, una derrota que nos aleja de ese sueño europeo. Sabemos que las matemáticas todavía nos dicen que es posible, pero evidentemente 4 puntos son una gran brecha. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide daukien ez badu nabarmentzako jazorarik? Lasai ditugu errepideak pegi. Eguraldianen iragarpena Iker Barruzeak. Asteari hasiera emateko eguraldiak udazken ukitua hartuko du. Goizean goizetik hasita hodeiak oso ugariak izango dira eta fronte batek zeharkatuko du lurraldea. Lehenbizi zaparradak Kantauri herrixuri aldean botako ditu eta mardulak izango dira, uneren batean ekaitzak jotzea baztertu gabe. Ondoren goizak aurrera eginala frontea hegoaldera mugituko da eta orduan zaparrada ugarienak hego itxuri aldean botako ditu, naiz eta ez diren hain mardulak izango eta Kantauri xuri aldean orduan ateruneak luzatu egingo dira. Arratsaldean behin frontea pasa ostean zaparrada ahul batzuk geratuko dira lurraldaren mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, hala ere euri gutxi izango da eta gainantzeko lekuetan aldiz giro nahiko ateria nagusituko da. Gaualdera hori bai, bereziki mendikate nagusietan eta euritarako joera handiagoa hartuko du. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada zakarrekin lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoek aldiz behera ingo dute, Kantauri xurialdean 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta hego xurialdean 11 eta 18 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, eta altuanak aldiz herribenan, eta honekin, ozte honekin eta prezipitazioarekin, egun amaieran 1200-1300 metrotik gora botatzen duena, elurretan izango da. Eguraldi apur bat nahasia izango dugu gaurko honetan, une honetan behintzat, 11 gradu ezkagu Gasteizen, 13 gradu Donostia, Donibane, Garazi, Baiona, Maule eta Iruñean, 14 gradu Bilbon, gaurkoa maiatzak 5 dugu, astelena Joarraizburua teknikan. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen! Zure festetarako, txosnarako edo antolatzen ari zaren jaialdirako edalontziak enkargatu dituzu? Ez utzi azken unerako.
Ekolobaso, zure edalontzi serigrafiatuak, Euskal Herrian egindakoak, tailer propioa, azkartasuna, konpromisorik gabeko aurrekontua, 615 756 607, ekolobaso.com. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Kanpaldia abiatu dute Elizondon Aroztegiko auzipetuendako absoluzio eskatzeko, 7 baztandar maiatzaren 19tik 23 epaituko dituzten Nafarroako auzitegian duela hainbat urte, lanean hasi berriak ziren makinak gelditzeagatik desobedientzia zibila ez dela delitua aldarrikatu dute. 2021ko udaberrian 7 lagun beste dozenaka herritarrekin batera Aroztegiko proiektuaren kontra egindako kanpaldian parte hartu zuten. Horregaitik epaituko dituzte Lekarozen hotela, golf zelaia eta hainbat etxebizitza eraikitzeko asmoa dute. Herri eta nekazal lurrak desjabetu eta gero. Aroztegikoa herritarren borondatearen kontra behin eta berriz inposatu nahi izan den zaigun proiektua dela. Aroztegiko herritarren borondatearen kontra behin eta berriz inposatu nahi izan zen proiektua dela salatu dute. Halaber, Nafarroako gobernuaren jarrera arbuiatu dute, Palazio de Arostegia enpresarek legez kontrako proiektu eta ekintza guztiak onartu dizkietela zehaztu dute. Nafarroako gobernuak Palazio de Arostegia SMRi legez kontrako proiektu eta ekintza guztiak onartu dizkion bitartean, herritarrak babesik gabe utzi gaitu. Orain auzipetuentzat 20 urteko kartzela zigorra eta 53 milioi euroko indemnizazio eskatu dute. Bat egingo dugu, Elizondoko plazan ezarri den kanpaldiarekin, hantxe dago Urko Gartzia, egunon? Egunon. Nola hasi da kanpaldia? Bueno, ongi. 20 lagun gaude gaur goizean, eta atzaldian jende gehiago batzen dango da, así que ongi. Auzipetuei sustengua, adirazi nahi diezue kanpaldi honekin, zer egozti diete? Eskatzen dizkiete kartzel zigor kuadrilla bat, diru pileka, eta okerrena da talde kriminal izete egozten dietela horrek kartzen duen aurrekariekin lurraren defentsakiko edozein herri borrokandako. Esanguratxoa da hori, bera talde kriminal bateko kideak izatea egotzi dietela, honek zer esan nahi du? Talde antolatu bet dela krimen bat iteko, eta hoi ez da hola, lurraren defensa ez da inongo krimena, herramienta erabilgarri da herriendako gutxi batzuen interesetan erabili nahi direla ilurroiek gainerako guztien gainetik pastuz. Asteburu honetan ere Baztaneko alkatea edabidetan entzun dugu azalduz, Palazio de Aroztegia enpresak ez zituela lanak hasteko baimenak, hori hala da? Bai, hala da. Eta pentsa dezakegu akaso hori ere kontrargudio gisa edo erabili daitekela epaiketan? Epaiketan ze ibiliko den argudio gisa eta oinik ez dakit hori abokatuek jakingo dute hobe, baino azkenian zuzen bide hau botere dunendako inde orden ez dakit zehintzalko den eta zez. Horre, jakin nahi dugu ere, proiektua zegoeratan gelditu den, Nafarroako gobernuak interes orokorreko baimenak eman zituen, baina okerrez bagaude lanak ez ziren hasi, ez da? Ez ziren hasi, parte batean geldiarazi zirelako ze makinak sartu ziren eta hoi azpimarratzea garrantzitsua da. Makinak ja barnean zauden eta herrien inderra eta borondateangatik gelditu ziren. Borondate hori ikusita enpresak pentsatu izan du, akaso proiektua eraldatzea bestelako zerbait egita edo baita ere zergaitik ez proiektua bertan bera uztea? Ez dakit bertan bera utziko den edo ez. Berez, nik azpimarratuko nuke ja negozio parte handi bet indutela, ze
birkalifikatu dizkiete lur betzuk, ez zirenak beraienak, bertze batzuk beraienak eta birkalifikatu dizkiete paper simple batekin, orden ja patrimonioan ja biderkatu dute haunditz bazutena. Orduen, edo ez, lehenbiziko kaltia indute, ja lur komunalak entregatzea, gutxi betzu neskuen interesetako. Rekalifikazio horiekin, lur horiek nolako izaera jaso dute? Pues horiek lur komunal ziren parte handi bet, eta orain enpresan eskuten daude, ja nahi dutelaik eraikitzen hasteko. Eraiki edo ez, ja beraien eskuten daude eta birkalifiketuek. Manifestazio jendetsua ere burutu zenuten Iruñean, eta auzi honetan ere, baimenetako asko Iruñatik heldu dira. Iruñan dauden hautetxiekin hitz egiteko aukera izan duzue? Iruñeko, Nafar gobernuek ez du berrikusi nahi zen pesizau bere garaian, berrikusi zen bertze pesizen bat, eta bat botazen atzera aurreko gobernuek, baina ez aurreko gobernuek ez gobernunek ez du aroztegiako pesizau berrikusi nahi eta atzera bota izan nahi. Baxetasun guzti hauekin gelditzen era Urko Gartzia, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Bale, zuei. Eta antzeko beste proiektu bat ere bada, Loiuko aireportuaren handitzea honi, uko egiteko mendimartxa burutu dute jauzi ekosozialak eta sukar horia mugimendu ekologistak. Bitaldeen esanetan aireportua handitzea kaltegarri izango da, krisi klimatikoarentzat helburua hegaldi gutxiago egotea izan beharko lukeela aldarrikatu dute. Goizeko 8:13 dira. Informazioaren aria. Simeon ultraeskuindarrak irabazi ditu Errumaniako hauteskundeen lehen itzulia, Trumpen aldeko hautagai anti-europeista honek botoen 40% lortu ditu eta favorito argia da maiatzaren 18ko bigarren itzulian estatuko buruzagitza irabazteko. Atzokoa, azaroko hauteskundeen errepikapena izan da, aldi hartan esku hartze Errusiarra egon omentzelakoan. Aurralderdi eurokritiko eta nazionalistaren liderraren atzetik, Krin Antonescu hautagai ofizialista eta Niku Sordan independentea egungo Bukaresteko alkatea bigarren postuagatik lehiatuko dira, bi hautagai igaroko baitira bigarren itzulira botoen zenbaketa amaitzear, hauteskuk botoen 21,1% lortu du eta danek berriz 19,5%. Aceasta nu e doar o victorie electorală, este Bere lehen hitzartzean Simeonek azaroko hauteskundei egin die referentzia. Orduan herritarrei lapurtu zietena berreskuratzera etorri dela esan da. În România, o țară liberă, respectată. Errumaniako konstituzio auzitegiak utzi zituen bertan bera udazkeneko hauteskunde presidentzialak Europar Batasunaren aurkako jarrera argia zuen. Georgescu izan zen orduan garaile, botoen 23% ingururekin eta bigarren itzulian Elena Laskoni Europazalearen aurka aritzekoa zen. Oraingo hauteskundeetan botoen 30% baino gehiago lortu du Simeonek. Kanpainan egiazko errumaniarraren alde egingo zuela zioen, Moldaviarekin bat egitea defenditu zuen, eta Ukrainiako laguntza militar orokentzea Trumpen aliatu naturala dela ere esan izan du, eta hala erakutsi du kanpainan Trumpen America First leloa Errumania lehenbizi leloarekin bere eginez, eta Trumpen izena zeraman beisbol txapel batekin azalduz. Nazioartetik ere ekialde hurbilera begira jarri berra dugu izan ere, Zisjordania okupatuko 2 errefuxiatu eremu eraitsiko ditu Israelgo armadak. Israelgo defentsa indarrak segurtasun arrazoiengatik Tulkarem eta Nursam zelaietan dauden 90 etxebizitza eraisten hasiko dira, hala dio oraindik kanpamentuetan geratzen diren egoiliarrei emandako ohar batek, atzo Times of Israel egunkariak publikatu zuenak. Duela hilabete Israelek 100 etxebizitza baino gehiago eraitsi zituen iparraldeko beste desplazatu eremu batean Jeninen. Gazan berriz, Israelek larun bat gauean egindako erasoek dozenaka hildako eragin dituzte, tartean ume asko. Efe albiste agentziak baieztatu duenez. Wafaren arabera berriz, bombardaketak Jan Yuniseko zenbait tokitan gertatu ziren,
Palestinako enklabearen hegoaldean eiza hegazkinek kanpaldiei ere eraso egin zieten. Eta testuinguru honetan Israelek iragarri duenez milaka erreserbista aktibatuko dituzte. Eta izan da ere eraso esanguratsua azken orduotan, Israelek Gazaren aurkako ofentsiba abiatu zuenetik, lehen aldiz misil batek Tel Aviveko aireportua jo du estatu sionistaren segurtasuna zalantzan jar dezaken erasoa delarik hau. 6 pertsonari zauri arinak eragin dizkio erasoek, baina Israelen komunikazioen segurtasuna utzi du agerian. Ejertzito sionistak baieztatu du misila aurrez geratzen saiatu direla, baina azkenean aireportuan jo duela eta jatorria Yemen zela. Yemengo huitek aldarrikatu dute erasoa. Operazio militar arrakastatsua izan dela gehitu dute. Eraso honen ostean Lufthansa konpainia izan da, hegaldiak bertan bera utzi dituen lehena. Arlo ekonomikotik ere, gaurkoan protesta eguna izango da Bridgestonen, bertako 300 bat langilek elkarretaratzea burutuko dute eguerdi honetan Japoniak Madrilen duen enbaixadan. Gaurkoan ere, enpresa batzordeetako kideak lan ministerioko ordezkariekin biltzea aurreikusten da, eta era berean astelen honetan langileek greba egingo dute, eta Basauriren kasuan langileek 12etan egingo dute elkarretaratzea lantegiko zubian. Gainera, gaurko egunean ere, goizeko 10:00 aurrera, enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio mailaren beste bilera bat aurreikusten da, eta hasiera batean azken aurrekoa izango da, hilaren 6an amaitzen baita kontsulten legezko epea. Sindikatuek irakasle publikoen lanuzte berriak erregistratu eta kontzentrazioa burutuko dute gaurko honetan Bilbon. Steilas, Lab, Ela eta Comisiones Obreras sindikatuek maiatzaren 12tik 16ra grebarako deia burutu dute. Apirilaian iragarri zuten protestekin jarraitzeko asmoa zutela, hezkuntza saila bere aldarrikapenei erantzuten ari ez dela iritzita. Sindikatuek salatu dutenez, irakasle publikoek 15 urte daramatzate lan akordioa eguneratu gabe eta besteak beste lan karkak arintzea, plantillak gaztetzeko enplegu publikoa sendotzeko eta bermatzeko plan egokia ezartzea eta erosteko ahalmena berreskuratzea eskatzen dute. Horrekin batera, lan osasuna, euskara eta hezkidetza bermatzeko neurriak proposatu behar direla nabarmendu dute. Eta aipagai ere izango dira aste honetan itzalaldia eta defentsa gastua. Bi kontu hauekin Pedro Sánchez, Espainiar Estatuko presidenteak, agerraldia burutuko du Kongresuan. Hain zuzen, gobernuak enpresa elektrikoei buruzko informazioa biltzen jarraitzen du, argindarraren hornidura ETT-aren jatorria zein den jakiteko. Pepek berriz, lehen pertsonan, erantzukizunak hartzea eskatu du. Un presidente que tarda 6 horas en salir a hacer declaraciones, a dar explicaciones, ministros de la materia que todavía no conocemos cuál es su opinión. Y lo único que sí que hemos conocido es ataques a todos, a la oposición, a otros partidos, a los que quieren difundir la verdad, a los que explican desde el conocimiento técnico la necesidad de un mix energético combinado en España. Gaur bertan astea beteko da itzalaldiaz, eta kausei baino itzalaldia zertarako baliatu begira ere jarri ziren asko. Lehenunetik baliatu zuten nuklearzalek berriztagarrien aurka egiteko erreskan etorri ziren ondoren ere adierazpenak. Jon Telleria. Hau nuklearekin ez litzateke pasako esanez atera ziren bata bestearen atzetik, teknologia honen aldeko sektoreak pasaden asteko itzaraldia izan eta berehala. Espainiako presidentea berak egin zien aurre. Quienes están vinculando este incidente a la falta de nucleares, francamente, o mienten o demuestran su ignorancia. Sistemaren beraren desoreka bat dago itzaraldi historiko honen muinean Espainiako red elektrikako arduradunek balizko arazoa lokalizatu bai, baina xehetasunik ez zuten eman. Baina bi gauza argi utzi zituzten, etzen zibererasorik izan eta errua berriztagarri botatzea ez da zuzena. Beatriz Corredor, red elektrikako presidentea da. Relacionar el incidente tan grave del lunes con una penetración de renovables no es verdad, no es correcto. Las renovables funcionan de forma... Gurean Oianea Barrategi atxuko ingenieriak ere bide horretatik jo zuen arazoa berriztagarringan jarri nahi dutenen aurka. Etik dago interes politikoa, pentsatzen dut dela. Azkenean energia politikak dira zuzentzen dutenak norantzagoa zan nahi ditugun. Kausa gerian geratu dena da interes ekonomiko handiei eragiten dien auzia dela. Hau naizi eskainitako elkarrizketan Antonio Turiel zesekeko ikerlariak energia konpainia handien aurka jo zuen itzaraldiaren atzean hauen diruzalekeria egon zitekeela esanez. Energia sistemak behar dituen berrikuntzetan ez dutelako behar
behar bezalako inbertsiorik egin. Oso bestelako jarrera erakutsi dute gure gertuko instituzioek. Areta ere deitu zuen energiaren euskal erakundeak espreski Iberdrolari emandako eskerona. Hauen defentsan hitz egin zuen Aitor Esteban Jeltzaleen buruak ere. A mí ahora que señalar a las eléctricas no tiene sentido, como tampoco me parece que lo tiene señalar al gobierno o eliminar... Larritasun egoera beste interes batzuk sustatzeko baliatu dutenen artean dago Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari ere normaltasunera itzuli orduko hidrogenoaren aldeko apustuaren garrantzia azpimarratzera atera baitzen, gertatutako oraindik argitu gabe zegoen arren. Promovemos proyectos tractores como el Corredor Vasco del Hidrógeno, y diréis, ¿y esto a qué viene? Oso bestelako izan da Espainiako gobernuaren jarrera energia enpresa handiengan jarri baitu jo puntua ardurak eskatuz eta araudi aldaketak iragarriz. Energia enpresa handiek ez dute ordea oraingoz inolako ardurarik hartu euren gain. Ez du askorik esan izan Josu Jonimaz Repsoleko buruak, bai ordea bere lehiakideak Iberdrolako Jose Ignacio Sánchez Galanek eurek ez dutela ardurarik zioen red elektrikarena dela ardura osoa. The reason of the blackout must be clarified by the responsible of the system operator, Red Eléctrica de España. The system operator... Lehen unetik sektore batzuk auspotu dituzten hitzak bere eginez energia nuklearraren alde hitz egin zuen. The nuclear plants in Spain are efficient and unsafe. They are the least expensive solution to secure system stability. Aurrez Moncloak egin bezala Iruñeko gobernua izan zen ondoren berriztagarrien aurkako jarreren aurrean planto egitera deitu zuena Maria Txibite lehendakaria eta Mikel Irujo industria kontseilaria. Bueno, yo creo que aquí hay mucho debate interesado. Berriztagarriak zalantzan jartzea gure industria egunaren flotazio lerroaren aurka dijoa. Hitzaraldiaren biharamuneko eztabaidetan burujabetza falta ere ageri da. Espainiako akatxo batek hankaz gora jarri zuelako Euskal Herriko egunerokoa. Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusia. Soberanía energética, máximo posible, y en segundo lugar, control público de sectores que son básicos y que son estratégicos en cualquier sitio. Es que batzuk laudatu dituzten energia enpresa handiak txalotzen jarritzeak ez dirudi, halakoak berriz ez gertatzeko bide egokia direnik. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8:23 kirol kontuak aipatu beharra ditugu eta ezinbestean gaurko egun honetan egunkarietako azal guztietan nabarmentzen den bezala, baleko puntua Atletikentzat eta Justuko Errealarentzat golik gabe bukatu baita Euskal Derbia. Azken unerte aukerak izan arren utxean amaitu da Realaren eta Atletiken arteko partida. Puntu bakar horrekin Realari Europako txartela zailtzen ari zaio, garaipenak 7. posturaino igoko zituen txuri urdinak, baina azken jardunaldietan jarraitu beharko dute Imanol Aguazilen mutilek. 46 punturekin dago hor Zelta, 44rekin daude segidan Rayo Mallorca eta Osasuna, eta bat gutxiagorekin Reala estu egongo da Europako txartela beraz. Imanol Aguazilen entrenatzaile entzungo du. 12 puntu behartzea oandikan jokuan, puntu asko dira, talde asko gaude 3 puntuetan, gora bera, baina 3 puntuko aldea oso gutxi da, 12 eukita jokatzeko, así que aleginak ingoitugu, berriro ere Reala urrungo urtean Europan egoteko. Atletiken kasuan ez da txarra puntua, Manchesterren aurkako porrot mingarriaren ostean 4. postuan egonkortzeko balio dion puntu atera baitute zurigorriek. Andoni Gorosabal jokalaria. Bai, ez, genekigun derbi bat dela, ez partida oso zaila, etxetik kanpo eta beste taldeak irabazita. Azkenean puntu bat, gure atea utxeran utzi dugu eta hori oso garrantzitsua da, ez. Ostegunean pentsatu behar dugu, ilusio askorekin eta ara dena ematera joan behar gara. Osasunak eta Alabesek larun batean jokatu zituzten partida, Gorritxoek Villarrealen aurka 4 eta 2 galdu arren Europarako lehian jarraitzen dute eta Alabesek Atletikoren aurka utxian amaitu ostean jaitsiera postuetatik kanpo jarraitzen du. Emakumezkoen F Ligan berriz, txapeldunen ligarako txartelai ezinezko jarri zaio Atletikoren etxean 1 eta 0 galdu ostean. Jokoan beste 6 puntu besterik ez daude eta 3. postua 4 puntura dute orain zurigorriek. Europako txartel horren bila hilara biziko partida zuten zurigorriek, Atletikori irabazita aurre hartuko lioketelako Madrildarrei, baina ez da posible izan. David Asnar entrenatzailea. Una derrota dura, una derrota que nos aleja de ese sueño europeo. Sabemos que las matemáticas todavía nos dicen que es posible, pero evidentemente 4 puntos son una gran brecha.
Beste bi partida dituzte aurretik Zurigorriek eta Europa urruti badago ere liga ondo amaitzeko beharra azpimarratu zuen partida ostean Clara Pinedok. El equipo se tiene que mentalizar en sus más tres, creo que la liga todavía no está acabada, tenemos también el Granada que nos sigue desde atrás y creo que tenemos que asegurar ese cuarto puesto, ¿no? Todavía ese tercero ya se nos queda un poco lejos, pero bueno, todavía matemáticamente es posible y siempre hay esa ilusión, ¿no? Eta Realaren kasuan sailkapeneko erronka handirik gabe baina animoz denboraldia ondo amaitzeko bidean urrats garrantzitsua eman dute Espainoli 3 irabazita. 12 partida zeramatzan Realak irabazi gabe, Otsaiaren lehenean Zeini eta Madrili irabazi ziotenetik. Amaiur Fransi eta Eizagirreren gol banarekin berriro ere gozatu egin dute Gipuzkoarrek. Amaiur Sarriegi. Bai, gaurkoan pozik, oso pozik, nik uste taldeak merezizula. Askotan emaitzak ez dira iristen eta gogorra da prozesua. Baina, uste taldea jarraitu dula lanean, jarraitu dula sinisten, eta, hemen dago, inbeste espero genuen garaipena. Eibarrek ere, larun batean jokatu zuen, Valentziaren aurka 2-0 galdu zuten Armaginek. Bera da txapelduna, eta txapelaren defentsan ez du azken hitzik esan. Jokin Altunak Dario nagusitasunez gaindituta, 6. aldiz buruz-buruko finalerdietan izango da. 22-4 irabazizion amezketakoak Erriosarrari, Dario ez zegoela bere onenean azpimarratu du Altunak berak dotore. Baude, makina pelotari beha baino asko zobote onda gutxigo kexatzeienak, ez? Hortan eleantea da, txapelketa guztin isilik, baina, nik 2 asteotan ez ditzen behak izen muzio, baina nik uste gaur notatu ala, ez? Ez zait iruditzen eskue 160 ere zeukenik, nahi iruditu zaitena barrutiken, eta gauzek iruditzait horrek asko errestu izkitela, eta esati zutena, nik iruditzait horrek bixo ondiokula partidun. Txartela lortuta iazko finalerdietan ikusiko dugu aurten, Unai Lasoren aurka hariko baita finalerako txartel bila Altuna. Bai, beste partidu gor bat finalerdie da, eta finalerdie irabazi nahi bazu beti aurkari gorra, zesanik ez Unai, lehen urtere finala jogatu genuen kontra, beti da aurkari oso gorra, pelotari ikearagarri, eta partidu oso zaila duket, baina nola ez, txoratzen jongo nahi zeun horta frontoia, oan dela 3 aste oso larri neon, hankaterdik kanpo nula, eta oan finalerditan hau, eta ikiarri kontentu, eta ondo prestatzea. 2 aste barru jokatuko dute lehen finalerdi hori Lasok eta Altunak, baina aurrez datorren astean arkitu behar da, bigarren finalerdian zein arituko diren, Larrazabalen aurkari ezagutzea falta da, Artola ala Etxeberria izango diren, igandean Eibarren izango dira parez pare. Gauza xumeetan da eder tasuna, gauza xingleetan... Igande honetan eman du azkenatxa Iñaki Olazabal Ezeiza Andoaindar eskultoreak. Aste honetan bertan ere, Eskua Aldunak elkarteko kidek Zugaztietan erasotutako bere pieza ere berreskuratu dituzte. Oian Azkue. 1949an Andoainen jaioa Zumaia izan du urteetan bizitoki eta lantoki Iñaki Olazabal Ezeiza eskultoreak. Alaz guztiez ere bakoitzak bere autonomia badu talde baten barruan eta beraien artean elkarrizketa bat sortutzen da. Elkarrizketa hau eramaten badugu gaur eguneko sozialki ditugun arazoak soluzionatzeko, nahi duenak badu bere interpretazioa eman. Eskultoraren hitzak dira entzun ditugunak, bere obraren azalpenak ematen. Joan den ostiralean jakinarazi zuten Zugaztietako eskultura parkean zituen lanei eraso egin dietela eta guztion lakura bota dituztela, ezta lehen aldia izan. Eskua Aldunak Euskal Eskulturen elkarteko kideek berreskuratu dituzte, guztion lakutik elkarrizketa izeneko multzeko 2 piezak zink materialez eginak, eskultura horiek Zugaztietako mehatzaldegoikoa eskulturen parkean daude, eta maiatzaren batean vandalizatuta eta uretan murgilduta agertu ziren. Artozki herria Itoi zurtegiaren azpian suntsitu zutenean, desagertu ziren 30 artelanen artean zegoen Olazabalen obra ere. Sorobilako tailer kolektiboko kide izan zen Olazabal, eta 1986an aurkeztu zen bere lehen bakarkako erakusketa Zarautzen hurrengo urtean
Esenen eta 1989an Andoainen. Hainbat eta hainbat erakusketa esanguratsutan parte hartu zuen orduz geroztik Olazabalek eta esate batera 1986an bigarren saria lortu zuen Euskal Autonomia Erkidegoko Gazteriaren Institutuko Arte Plastikoen bigarren lehiaketan 1988an epaimaiaren aipamena lortu zuen Gasteizko 7. Arteen Bienalean, Burgoseko 3. Eskultura lehiaketa nazionalean, Guadalajarako Aurrezki Kutxaren 16. Arte lehiaketa nazionalean, Murtziako Eskulturaren 3. Bienalean eta Euskal Arteko 3. Biurtekoa izenekoan. Oria ibaiaren sorlekutik itsasoratzerainoko bidean diren Gipuzkoako 7 herritan, Zegaman, Ordizian, Ikastegietan, Tolosan, Andoain, Zubieta eta Orion eskultura bana jarri zuen 2005 eta 2006ko epealdian Olazabalek Oria ibaiari egindako omenaldian. Informazioaren aria. Soltero lotua, soinuta kantua. Orain gelditzen da astebururako, baina bestelako proposamen xelebrea badaukagu izan ere Nafarroako eta Arabako talde bat batu da lehenbiziko sagardo kanabikoa sortzeko. Entzun duzue, adi, sagardo kanabikoa, SK 420 izena du, Aritz Santamaria. Garagardo kanabikoak aski ezagunak dira, baina merkatuan hutsunea nabaritu zutelako sortu zuten izpide dugun sagardo kanabikoa. Kuartango sagardotegiarekin elkarlanean Jon Zozaia da taldeko kideetako bat, eta proiektuaren hastapenak kontatu bizkigu. Hasi zan orain dela 6 hilabete, gutxi gora bera, aurrek urteko urrian egin genuen eventu bat, zegoen eventu bat Bilbon, eta hor aurkiztu genuen lehenengo aldiz gure sagardo kanabikoa. Lehenengo sagardo kanabikoa da hemen Espainian esatagatik, beste batzuk daude estatu batuetan eta, baina ez da sagardo naturala. Euskal Herrian beraz zaintzindari dira, naiz eta Ameriketako estatu batuetan beste sagardo kanabikoren bat badagoen, Zozaiak azaldu du hemen ekoiztu dutena naturala dela. Sagardo bat dela, sagardo naturala, sagarrak Euskal Herrikoak dira, denominación de origen deitzen duguna da. Eta ez dugu egiten kanabisarekin, ezin delako hemen, Europa osoan ezin da kanabisekin egin ezebez, praktikamente, orduan terpenoak dira beste landaren terpenoak, baina zapore hori lortu dugu, ez? Naturala eta Euskal Herriko produktuekin ekoiztua gainera. Zozaiak Europar Batasunean oro har eta Espainiako estatuan izan dituzten trabak kritikatu ditu. Bere esanetan kanabisarekin ezin baita lan handirik egin. Zozaiak halaber azaldu du sagardonek alkohola duela, besterik ez. Hau da, ez du beste sustantzia kaltegarririk. Horrela azaldu du Jonek. Sagardo hau, esatun duen bezala, bakarri kanabis arloan bakarri zaporea eta usaina daka, terpeno deitzen den sustantzia esan dugu edo matizarekin egin dugu, orduan ez daka THC, ez daka CBD, orduan ez du kolokatzen, ez daka puntu hori kanabisa entzuterakoan. Horrekurria aurkeztu zuten proiektua, non Depot Hub enpresa eta Kuartango sagardotegia elkarlanean aritu dira. Jada 4.000 sagardo botila merkaturatu dituzte, eta etorkizun hurbilean zenbait erronka dituzte ere. Eta orain sagardoa, jarauta kale osoan nik uste da hola, eta San Ferminetara begira nahi dugu bombo pixkat ematea proiektu honi. Zozaiak azaldu du kanabis mundua beste ikuspegi batekin lantzen dutela Depot Hub enpresan. Komunitatea sortu izan dute, zeina 400 pertsona baino gehiagoz osatuta dagoen. Hemen ari ginen gu, 3 ordu pasan, beste batzu etxornan, dantzariak plazan, kupelak ez aldizu, lehenago erazan, azken tragora arte, egon behar altza, beste baten ezken, bukatzerago hasta gozatu zaitezte, beste baten ezken, nahi dezuen garaia, elkartu gaitezke, nahi dezuen garaia, elkartu gaitezke. Zenbatetan pentsatu duzu zure etorkizuneko etxean? Nik askotan.
Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokionez. Edo hori diote. Egia esan, enaiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, enaizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituen gana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta, Naiz Irratia. Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik. Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez. Ametslariek argibidean baizik ez dute erakusten. Sinetsi nahi dugu ez gire irakiago itoko bestien eranetan. Dena berriz irakitzea posible dela. Papirezko igazkinekin egiten genuen bezala. Gure dogmen gustu saminak itotzen gintuen barnetik. Malkoak irizik esten ikasten ginuen bitartean. Gizonek ez dute nigar egiten duntasunaren lema. Oiukatzen ginuen denen askatasuna lurperatzean. Ametslariek argibidean baizik ez dute erakusten. Sinetsi nahi dugu ez gire irakiago itoko bestien eranetan. Dena berriz irakitzea posible dela. Papirezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Sinetsi nahi dugu ez gire irakiago itoko bestien eranetan. Dena berriz irakitzea posible dela. Papirezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi
zuzen eta gaurkoan puntual hasiko dugu gure analisi maila. Goiz honetan gurekin daude Patxi Zabaleta eta Begoña Errazti, egunon. Egunon. Egunon guztioi eta egunon Begoña. Bai, egunon. Zer modu zaudete? Ba, ondo. Peldipean, baina ondo, bai. Ongi, hemen ere ongi. Ondo eta ongi esaten dugu Euskal Herrian eta iparraldekorik baleko ontsa. Hori da, naski baietz. Baduela 7 egun ez gauden ainuntxa, hitzaldia izan genunean, eta oraindik ere albiste izaten jarraitzen du. Gaur beteko dira 7 egun, 12:00 argia joan egintzela, eta ondorengo asteetan ere, izango da hau, albiste, zergaitiak ere ezagutu behar ditugu ongi, eta kalapita politikorako ere baliagarri izango da bereziki Espainiar estatuan. Honekin bat eginez, Pedro Sánchezek agerraldia burutuko du asteazken honetan, bi aipagirekin, hitzaldia eta defentsa gastuak. Esandakoa, asteazkenean kongresuan izango da. Gobernuak enpresa elektrikoei buruzko informazioa biltzen jarraitzen du argindarraren hornidura etetearen jatorria zein den jakiteko. Pepek berriz lehen pertsonan erantzukizunak hartzea eskatu du. Un presidente que tarda 6 horas en salir a hacer declaraciones, a dar explicaciones, ministros de la materia que todavía no conocemos cuál es su opinión. Y lo único que sí que hemos conocido es ataques a todos, a la oposición, a otros partidos, a los que quieren difundir la verdad, a los que explican desde el conocimiento técnico la necesidad de un... Larun bat honetan CIS ikerketa etxeak ere ondorioztatu zuen herritarren 160 uste duela Espainiako gobernuak hitzaldian emandako informazioa ez dela nahikoa izan. Beraz, jakin nahi dugu, ea zuek nolako balantzea egiten duzuen bereziki krisi honen kudeaketaz. Begoña, zurekin hasiko gara? Bueno, oso bitxia, eruditu zaitez, gertatu danan, egia esan da, zeran nintzen konstiente izan, olako orokorra izala, itzaldia. Ez pentsatzen nuen, herrian batzutan gertatzen denez, hori xala, ez baina, bueno. Ja, konturatu nintzen, eta espekulazioetan aritu ginen, ez. Niri gestio oso txarra eruditu zait. Bueno, edozein momentutan gertaleke, hori jakin behar dugu eta momentuz ez dakigu, eta nik uste dut horre Espainiako gobernua argi eta garbi hitz egin behar du, eta ez dugu ikusi. Gero, bigarrena, gestio horretan zuzendariak eta hori Red Eléctrica Espainolak eta zuzendariak eta horre profesionalki ere nik uste dute kuestionagarri diela gauza batzuk, gauzak txarto daudenean bat aurpegia mondea, eta bigarrena, olakoetan aritzeko minimo batzuk eskatu behar dira, eta olako izendapenetan ez dugu ikusi, ez? Batzuk denetaiko balio dute. Eta gero beste, horretzeko beste pentsamenduari etorri zitzaidana, izan zen, azken egun hauetan ikusi ditu dela zenbait plantamentu, sare sozialetan, adibidez, pentsatzen ez nuen pertsonengan nolako plantamenduak energia nuklearraren alde, ez? Eta hori bai dela, uste du kezkatzeko, ez? Kezkatzeko eta agian, olako gertakaren ondoan bide horretatik sartu nahi gaituzte, ez? Pentsa behar dugu, eta harritu naiz, inkluso entzun dut, hori EAeko zenbait pertsonei, ez? Ez dut esaten gobernu, ez da jendeak, ez sare sozialetan. EAen gogoratu behar dugu Lemoiz, zer izan zen, zer borroka eraman genuen aurrea, eta zer izango zen zentral nuklear bat ukitzea, adibidez, hegoaldean, ez? Bueno, nik uste dut nahazte bat, aprobetsatzen dela, hau, eta ikusiko dugu, baina edozein kasutan, gestioa txarra, azalpenak emon beharra, eta hau dependentzia bat Madrilekiko, hau da, han zentralo bat dagoena erandik etana gestionatzen dena, nik uste eta arreskoa da gure herrientzako, galdentzako. Patxi, zure iritziara ezagutu nahi dugu? Nik uste dut olako gertakizun bat
izaten denean, zalantzarik gabe ez da erraza ase betetzea jendearen kezkak, zeren kezka horiek adar asko izaten dituzte, adar bat ekonomikoa da, baina beste adar bat izaten da psikologikoa eta soziala. Eta orduan zer da egin behar zuena gobernuak, eta zer da egin zezakeena, eta orain bertan ere egin dezakeena. Ez da erraza horreri denari erantzutea. Egia esan, gobernuak emandako erantzunak askotan ez dira nahikoak izan du, hori zalantzarik gabe horrela da. Baina baita ere ezin du aurreratu behar diren azterketak egin baino lehen bere iritzi ofiziala izaten delako eta hori guzia. Alderdi Popularra beti bezala gauzak nahasten ari da, oso barregarri gelditzen dira, aztertu ezkero pixka bat goitik begiratuta egiten dutena. Eta orduan ez da sinesgarria esaten dutena, baina bai, jendearengan falta da asebeteko dion azalpena edo esplikazioa. Hori falta da. Ikusiko dugu ere, hemendikan bi egunera zer ematen duten, zerbait ematen baldin badute, oraindikan azterketak bukatu gabe daude, eta bukatu gabe dauden ezkero, ez dago erantzun handirik. Esan beharra dago, horrelako itxalaldiak izan du direnean beste toki batzuetan ere, Italiako adibidea jartzen da, eta bat eta beste, ematen diren, oraindik orain, ematen diren azalpenak, zera, zuhaitz bat erori zela han Suizak eta Italiak muga duten tokian eta horrela, batzuentzat nahikoa izango da. Niretzat ez, niretzat arbol bat erortzeak eta arbol batek elektrizidadea eramaten duten burdinari horietan jotzeak, hori ez da azalpen nahikoa, hortan gelditu zen, eta hortan gelditu da, eta hori ematen da, aterapide bezala. Horren kontra, PPko barregarri horiek ez dute ezer esaten, baina horrela da. Beste gauza bat aterako nukenik. Literaturan, askotan, fikzioan agia, pentsatutako edo asmatutako gauzetan, izaten dira, errealitatean gertatuko diren gauzen aurrekariak. Aldago literaturan itxalaldiaren aurrekaririk. Euskal literaturan, Euskal literaturan badago olako aurrekari bat, eta beste esplikazio bat oso ezberdina ematen du, baina beste literaturan ez da horrelako irudikapenik edo asmaketarik egin izan du. Eta zientziek ere ez dute aurreratu horrelako gertakizunen adibiderik. Eta beraz ez da arraza. Baina mendikan biegunera ikusiko dugu zer esaten duten, da esango dute aztertzen ari direla, oraindikan erantzun batzuk falta zaizkiela, beste batzuk ez direla onargarriak edo asegarriak, eta segitu beharko dutela aztertzen, eta seguru aski hori besterik ez dezakete esan, eta seguru aski hor geldituko da gauza, eta gero segituko dute beren arrabotsekin, PPkoek eta Voxekoek, eta horiek guztiek segituko dute. Zerbait esango balute behingoan, gauza zuhurra, zentzuzkoa, eta norabide bat markatzen duena, ongi etorriak, baina beti esaten dituzten beste erruak botatzeko jokabide horiek barre egiteko besterik ez dute balio. Itzalaldian guztiz bestelako errealitate izan zuen herri bat, Euskal Herriko Aramaio da. Arabako herriak iskin egin zion itzalaldiari, argindar sistema propioa duelako, eta itzalaldian 21 minutuz egon ziren argindar gabe, gero, generadorea martxan jarri bitartean, eta bertan dugu, Aritz Santa Maria lankide, egunon? Egunon Pegi, egunon entzule, zuke esan bezala, Aramaiok iskin egin zion argindar sistema propioa baitu. Arabako herriak udal argindar
propioa du eta ez du sare nagusiaren beharrik. 21 minutu egon indar gabe eta tarte hori behar izan zuen udal sorgailua berriz ere pizteko. Aramaioko argindar banatzailea enpresa publikoa eta gaur Aramaiora etorri gara luaren nondik norakoak dirudi Aramaion ez dakite hitzaldiaren arrastorik edo, baina behintzat estaldurarekin arazoak dauzkagu saiatuko era, geroxeago bat egiten aritz Santa Maria lankidearekin, baina esango dugu edo behintzat aipatu duzue, horre Begoña Zulen esan duzu, berriztagarrien eztabaida ere ireki dela, berriztagarria edota nuklearrena zehatzago esan da. Eta Aramaioko esperientziak erakusten duena da, bestelako alternatibak ere badaudela, horre esanguratxo ere izan zen, txioren bat edo beste, Euskal Herriak energia arloan burujabetza behar duela, halako aldarrikapena ere egon zen, kritika egon zen, sare sozialetan aldarrikapen hori plazaratu izanagatik, eta partekatu nahi dugu auzuekin, burujabetza ere beharko litzateke zentzu honetan Euskal Herrian, hau da, esperientzia propioak sortu Aramaion bezala, edota Tolosan bezala, edota Oñatiko argindar kooperatiba, burura etortzen zaian beste adibidetako bat ere bada, izan beharko luke, akaso gure eredua herri bat banatzaile publiko eta propio bat, Begoña? Posiblea da neurrian, bai. Ez dakit da segurazki, ez da posible potentzia guztian, ez? Baina, neurri batzutan posible balitz, eta hori demostratzen da, ez? Tolargin, Tolosan, Oñargin, edo hemen, ez? Aramaion. Nik uste dut, baietz, horrek menpekotasuna gutxitzen du, eta zentsu horretan, independentzia handiago ematen du, ez, herrietan, bizimodu normalekin jarraitzeko. Eta nik uste dut, bai, saiatu behar. Eta gero eta gehiago ikusten da, ez, gure herrian da besteetan. Dependentzia bestela oso arriskutsua da, eta demostratu zen Alemanian, ez, gasaekin, orain bildurrak sortu dira, honetan. Nik uste bai, saiatu behar direla, kontuan harturik, industrian orokorrean behar denerako edo behar den guztiako posible izatea. Baina gutxitzuko ziren dependentzia horiek, da lasaitasuna handiago emango zula, eta erosotasuna ere bizitzeko. Nik uste dut Aramaion kasuan, demostratu dana, justo dala, ez? Herri baten lasai egon direla, bizimodu normale aurrez eginda, eta orduan, nik uste dut, saiatu behar direla olakoetan. Jakinda, hori, posible, bere zea guztian ez dala izango. Baina bai, eta ezkenik, kezkatzen nagoena da, hori, dependentzia hori, eta dependentzia orain dago, badagoela Madrilen orain hori errez elektrika espainolan zabaltzen duen horretan, bihar izan lehike nuklearrak ez dakit nun, orduan, ni uste, honen ingurun eztabaidan provokatu behar zala, bai dependentzia, eta bai ze nolako indar iturrik nahi ditugu, ez? Eta batzuk atzean utzi ditugu, eta baita ere konsumoa. Guztu dut horri ere, buelta bat emon behar zaio. Patxi? Bai? Bai, Patxi, zure iritzera ezagutu nahi du. Barkatu. Itzalali ez dago. Nik aterako nuke maiara, begira, bada historia bat, eta Begoñak ongi ezagutzen du ere, EHN, Energia Hidroelektrika de Navarra, izeneko enpresarena zen, enpresa publikoa. Eta enpresa hori hasi zen, esate baterako, haize-errotak jartzen izan duzen pioneroa, izan duzen aitzinakoa. Eta enpresa horrek jarriak zeuzkenean Nafarroan 3
parke aizerrotenak, perdonekoa, leitza basaburuakoa eta lergakoa, eta gainera beste batzuk egiten ari zenean, Nafarroatik kanpo, enpresa hori Nafarroako orduko gobernuak saiatu ginen batzuk horren kontra, baina Nafarroako orduko UPN-ren gobernuak saldu egin zion akzionari. Eta gero hasi ziren Iberdrolata ondoren egiten aizerroten parkeak eta baita ere beste enpresak. Nafarroak orduan saldu izan balu Nafarroatik kanpo zeukana esate baterako, baina gorde bere esku Nafarroan dauden eta orduan dagoeneko ere bazeuden parke eoliko horiek izango zuen gaur egun inolako zalantzarik gabe bere behar edo bere xautzen dituen argi indar guztien ekoizpena bertan. Eta orain esaten da, orain ere egiten da ekoizpen hori, baina egiten du akzionak eta geroztik sartu diren beste enpresa batzuek. Hasiera argindaren energia horretan modu industrialean, patentea Dinamarkatik ekarri zen, egia da, Nafarroako enpresa publiko horrek egin zuen. Eta horregondu ziren personak, Esteban Morras eta beste batzuk ere, beren historia badute, eta esan liteke baina, indar jabetza publikoan izatea indar elektrikoaren ekoizpena izugarri garrantzitsua da, horrek ez du Aramaioko adibidea berdintzen, alegia, Aramaion badituzte beste baldintza batzuk ere, baina eta hori saldu izana izugarrizko beste bat, UPN-ren beste hutsegite haundietako bat izan duzen. Horretaz ez dute autokritikarik egin, sekulan, ez dute onartu ere ura saltzea izugarrizko astakeria izan duzela, baita ekonomikoa ere, ez bakarrik soziala, ez bakarrik kulturala, baizik baita ere ekonomikoa. Nafarroak dirutza asko galdu zuen hor, eta gainera betiko galdu zuen. Eta hori da UPN-ren, UPN-PP-ren errua. Baina hori historian horrela da, eta gogoratzeak nire ustez merezi du. Iruñatik bertena dagoen parkea, Perdón mendian, Erreniega, esaten zaio euskeraz, Erreniegako mendian dagoena, hori enpresa publiko batek egin zuen. Gero, zeratik, Donostiatik Iruñera gatozenean ikusten dena, han leitza basaburua dagoena, hori ere bai, eta gero lergakoa ere bai, lergakoa oso handia da, Tafailatik Zangotzaraino dijoana, horren hasiera ere bai egin zuen enpresa publiko horrek, eta hori dena, eta gainera beste toki batzuetan, Guadalajaran esate baterako, egiten ari zenak saldu zizkion akzionari UPN-ren gobernuak, bai? Beira, pentsa, hori ere jakitekoa, eta jakitekoa ere, gaur egun, berriztagarrien eztabaida honetan nolako joera eta nolako bilakaera izan duen Nafarroak ere. 30 segundu besterik ez zaizkigu gelditzen goizeko 9 izan daitezen. Hamar minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira, ongi etorri Naiz irratira entzule. Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Alcatraz espetxea berriro zabaltzeko eta handitzeko agindua eman du, hitzez hitz, herrialdeko gaizkilerik zatarrenak bertara eramateko. Salva Badiola, egunon.
Egunon Peie eta egunon entzuleok, Trat Sozial bere sare sozialaren bitartez iragarri du duela 60 urte baino gehiago itxitako segurtasun handiko espetxea berriro zabaltzeko agindu diela espetxetako bulego federalari, justizia departamentuari, barne segurtasuneko departamentuari eta FBI ikerketa bulego federalari. Bere mezuen adierazi du, behin eta berriro delituak egiten dituzten pertsonak ez dituztela onartuko, halaber egoera irregularrean dauden etorkinak Alcatraz espetxera bidaltzeko aukera dagoela iradoki du. Munduko espetxe seguruena deitu izan zen kartzela 1924tik 1963 bitartean egon zen Zabalek, San Frantziskoko badiarin parean dagoen Alcatraz uhartean. 1962an 3 presok espetxetik ihes egin eta betiko desagertu eta urtebetera itxi zituen ateak aipaturiko kartzelak espetxeetako bulego federalaren arabera espetxea mantentzea 3,5 milioi dolarreko kostua zuen urtero eta horregaitik itxi zuten. Pasaden urtarrilean Guantanamora etorkinak bidaltzeko agindu bat sinatu ostean, Trumpek Alcatraz berriro ireki beharko litzatekeela iradoki du. Ederto, eta egunaren nondik norakoak aipatzeko ere gurekin da Oñatz Aizpur, egunon. Egunon Peile eta egunon entzule guztia, bai, adin txikiko transexualen nazioarteko konferentziaren hasiera izango da gaurkoan Bilbon, bestelakoan Iberdrolarekin Gipuzkoako aldundiak tokiko entitate txikiak eta autokontsumoa sustatzeko hitzarmenaren berri emango dute. Etxe bizitzarekin lotuta berriz, bi kontu batetik, tentsio eremoen txosten aurkeztuko duela Lakuako gobernuak, eta bestalde, etxe kaleratzeak stop plataformak agerralde egingo du Gipuzkoako ogasunaren parean, kontzentrazioa ere EAJ, Irun, Lasarte edota Zumaian, alokairuen gehienezko prezioak ezin mugaturi dabiltzala bere ardura salatuko dute. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren euskararen inguruko txosten ere aurkeztuko dute ikasleek, edota Parisen Sorbonan Macronek Trumpen politikei aurre egiteko unibertsitate ezberdinetako ordezkariekin bilkura deitu du gaur, tartean EHUko Jose Ramon Bengoetxea erretorea izango da. Eta amaitzeko Sergio Ortiz de Zarateren Salsa Nostra sukaldaritzaren gaineko euskarazko lehen komikiaren aurkezpena egingo dute Bilbon. Eskerrik asko Oñatz. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepideetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Lasai ditugu errepideak Peile. Ederto, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak emango dizkigu. Asteari hasiera emateko eguraldiak udazken ukitua hartuko du. Goizetik hasita hodeiak oso ugariak izango dira eta fronte batek zeharkatuko du lurraldea. Lehenbizi zaparradak Kantauri Herrixuri aldean botako ditu eta mardulak izango dira, uneren batean ekaitzak jotzea baztertu gabe. Ondoren goizak aurrera egin ala frontea hegoaldera mugituko da eta orduan zaparrada ugarienak hego itxuri aldean botako ditu, naiz eta ez diren hain mardulak izango eta Kantauri Xuri aldean orduan aterunak luzatu egingo dira. Arratsaldean behin frontea pasa ostean, zaparrada ahul batzuk geratuko dira lurraldaren mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araban, hala ere euri gutxi izango da eta gainantzeko lekuetan aldiz giro nahiko ateria nagusituko da. Gaualdera hori bai, bereziki mendikate nagusietan eta euritarako joera handiagoa hartuko du. Haizeak iparraldetik joko du, arratsaldean bolada zakarrekin lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoek aldiz behera ingo dute, Kantauri Xurialdean 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego Xurialdean 11 eta 18 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, eta altuanak aldiz herriberan, eta honekin, hozte honekin eta prezipitazioarekin, egun amaieran 1.200-1.300 metrotik gora botatzen duena, elurretan izango da. Esan dako, eguraldi apur bat nasia izango dugula, gaurko honetan, hiriburuetako temperaturei dagokienez esango dugu. Une honetan, hiribururik freskoena, Gasteiz dakagula, 11 gradurekin, honen ostean dator Donibane Garazia 12 gradurekin, 13 gradu Bilbo, Iruñea, Maule, Baiona eta Donostian. Egi urratx maiatzaren 11an senpereko aintziran. Ezpalak Olatz Salvador, Kukai, Suni, Dupla, Maskak, Ingot, Pontxpailazua, Mirabe, Pielete tokiko gunea eta askoz gehiago. Maiatzaren 11an denok senperera, denok egi urratxera. Eman sustengoa se askari. Xetasun guztiak egiurratx.eus webgunean.
Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat, igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia hastezin batez. Informazio gehiago museo.euskotren.eus. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Goizeko 9:05 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tartean eta aipatu dugu gaurko honetan Elizondon kanpaldian dabiltzala, izan ere Aroztegiko auzipetuentzako absoluzio eskatzeko kanpaldia hasi zuten igande honetan Elizondon, maiatzaren 19tik 23 epaituko dituzten Nafarroako auzitegian 7 baztandar. Iraia Kamra, egunon. Egunon, protesta hasi eta biharamunean babesgabezia salatu du Naiz Irratian akanpaldian parte hartzen ari den Urko Gartziak. Epaituen aurkako eskariak salatu ditu. Eskatzen dizkiete kartzel zigor kuadrilla bat, diru pileka eta okerrena da talde kriminal izetea egozten dietela horrek kartzen duen aurrekariekin lurraren defentsakiko edozein herri borrokandako. Baztango alkateak Palazio de Aroztegia enpresak ez zuela lanak hasteko baimenik gogoratu du asteburuan. Nafarroako gobernuak interes orokorreko izendapena ezarri zuela, baina ez lanak hasteko baimenik. Hondakoa da proiektuaren egungo egoera. Ez ziren hasi, parte batean geldiarazi zirelako ze makinak sartu ziren eta hoi azpimarratzea garrantzitsua da. Makinak ja barnean zauden eta herrien inderra eta borondateangatik gelditu ziren. Proiektuaren aurkako mobilizazioa indartsua izan den arren, orain arte gobernuek ez dutela atzera egin nahi izan salatu du akanpadan parte hartzen ari den herritarrak. Iruñeko, Nafar gobernuek ez du berrikusi nahi zen pesizau bere garaian, berrikusi zen bertze pesizen bat, eta baten bat botazen atzera aurreko gobernuek, baina ez aurreko gobernunek ez du Aroztegiako pesizau berrikusi nahi eta atzera bota izan nahi. Galdetu diogu, Urko Gartziari ere, hor nolatan sartu ziren ere Palazio de Aroztegia enpresako beharginak baimenik gabe lurroietan lehenbiziko eraikuntza lanak egitera. Patxi, zuri galdetu behar dizugu, horre egotzi diete, lurraren defentsan, borrokan jardun zuten talde kriminalizateko kidea, baina ez dakit, akaso kontraargudio gisa erabili daiteke hor bertan, lursail horietan, ondea makinak eta sartu zirela inongo baimenik gabe, ez dakit, zu abokatu ezarela halako kontraargudio hori erabiliko zenuke? Baina bigarren mailako argudioa da hori. Argudio garrantzitsuena da, ez litzatekeela kriminalizatu behar, alegia. Ez litzatekeela penaleko auzitegietara eraman behar ekologia mailan eta lurraren edo ondaren naturalaren mailan egiten diren ekintzak. Munduan zehar, bada Greenpeace izeneko erakunde bat egiten ditu egunero bere ekintzak lurrean zehar eta egia esan gizateriak asko zor dio Greenpeace erakundeari. Greenpeace erakundeak egiten dituenak delituak dira askotan legearen kontra dijoaz. Zergatik, legeak direlako justoak ez direnak. Lege injustoaren eztabaida orain komunikabide eskuinekoek beti estali nahi izaten dutena, epaileak esan du, orduan ongi dago, ez. Epaileak esan du, eta izan diteke gaizki egotea. Legeak dio, baina lege hori justiziaren kontrakoa da. Eta orduan, nik uste dut horren ondorio lehendabizikoa eta garrantzitsuena behar duela ezin daitezkela kriminalizatu jendeak ez bere onura edo interesengatik, baiziken eta interes orokorrarengatik egiten dituen
ingurumenaren aldeko ekintzak. Eta hori da oinarrizkoa. Bigarrenik, esan behar da gainera, Palazio de Arostegiako enpresa eta beste promotore eta konstruktore eta horrelako jende askok eta askok egunero egiten dituztela gainera beren lege hausteak eta hutsegiteak eta hauek ere egin dituzte eta oso larriak gainera. Baina horiek egin ala ez egin garrantzitsuena da esatea modu altruista batean, gizateriaren eta etorkizunaren alde jokatuz, ingurumenaren alde egindako ekintzak kriminalizatzea dela jarrerarik atzerakoiena. Hortan, zalantzarik gabe, epaileek ere bide horreri aurrerapena ematean, badute beren ardura edo badute beren errua, baina zalantzarik gabe egiten dizkioten zigorreskaerak eta salaketak lehendabizi dira inolako egitaterik gabeak esan nahi dut, inolako zentzurik gabeako 20 urte eta ez dakizen bateko eskariak, baina noragoaz, nork esango luke Greenpeaceen kasu batean, olako eskariak, olako zigor eskariak egin litezkeenik. Nafarroan, askotan salbuespen egoeran egon izan gara eta segitzen dugu egoten arlo batzuetan, eta hau da arlo horietako bat, eta zalantzarik gabe kriminalizazioa aurrera eramatea kasu honetan izango litzateke ingurumenaren alde, legeak kanbiatzearen alde saiatzen direnei bidea eta beren albideak moztu nahi izatea. Hori da larria kasu honetan. Horretaz gainera daude pertsonak, jakina. Eta pertsona horiei elkartasuna adierazi behar zaie, behar bada hori da lehenengo egin beharrekoa, eta hori da azpi-azpian dagoen funtsezko gora bera. Baina ikusita legearen ikuspegitik ez luke inolaz ere izan beharko trataera penalik jokabide honek. Egin baldin badituzte kalte ekonomikoak, bere aldetik egin ditu ere Palazio de honek izugarrizko kalteak, ez da baina, egin baldin badituzte horrela jokatzen duten kalte ekonomikoak, hori eskatzeko eskubidea badago, hori zuzena da. Baina kalte ekonomikoak ez kriminalizazioa eta penalizazioaren bitartez egindako zigor eskaera horiek. Nire ustez, Baztango herriak eta Baztango udalak arrazoi osoa dute beren jarreran, eta Nafarroako gobernuak lehengoak eta oraingoak ere jarraitu du, baina lehengoak batez ere erabili zuen bidea izan duzen udalen eskutik kentzea ahalmen urbanistikoa eta bere esku hartzea eta horretarako lege aldaketa bat ere egin zen, lege aldaketa injustu bat ere egin zen, eta horren bitartez jokatzen dute ahalmen urbanistiko horiek gobernuak bere esku hartuta. Baina nik uste dut hori epaileek moztu egin beharko luketen gauza dela, eta nik uste dut persona hauek alde kriminalean eta alde penalean absolbituta gelditu beharko luketela zalantzarik gabe. Ez dakit, xetasunik ez dezakete eman, epaiketa horren gora beran, ez nagoelako bertan, eta ez daude sekretupean gauza horiek, baina ez nago bertan profesional bezala, eta ez dakizkit horregatik ezin ditut eman. Baina behintzat hor, bakiguna publikoa dena da hori, akusazioetako bat ere badela, talde kriminal baten kide izatea horixe esan digu Urko Gartziako izeko zortzitan. Baina periodikoetan atera delako. Hori bera ere, galdetu berri zute, Begoña ez dakit, halako akusazio bat ere ez dakit gehiegitxo edo izango ote den?
Ni gehiagikeri bat iruditzen zait, eta guztiz ados nago Patxik esan duenarekin, eta baita ere elkartasuna adieraztaken, talde horri. Gehiagikeri, nik uste eta legea eraman beharreztan puntu batera, eta horre injusto bihurtzen du lege hori, Patxik ere holan komentau du, eta bat nator guztiz, ez? Onartezina da. Hau da erabilpen bat, eta ikusi genuen, eta Patxik ere komentau du, legea aldatu zala, zertako, posibilitatzeko olako makroproiektuak. Eta makroproiektu hauek noren alde daude, edo zer lortu nahi. Edo buelta eman da, ze komunidaden kontra edo jendearen kontra doazen ala ez. Eta horri pentsau beharko genuke, ez? Noski nik espero dute alde judizialean gainditzea eta bertan bera geratzea, esan da modun, logika eta justizia egia balitz, bertan bera geratu beharko zan, hori alde batetik, baina ere hemen beste eztabaida bat sorleteke, ez? Eta eztabaida hori da, 200 ez dakizen bat etxe bizitza horiek, golf zelai hori, hotel hori lau izarretakoak, eta horiek zertako eta nortzuentzako. Da, nire ustez, udalak eta bastango jendeak kontra agertu bada propio bezala ez dutela sentitzen proiektori. Gainera, komunidadea bizimoduk eta holan horren kontra doazela. Azken baten da, irla bat sartu, baztanen berton, irla handi bat, ze 200 piko etxe bizitza badia, eta mugimenduako sortzen badia, gaina ez da normaltasunaz mugiduko zan bizimodu edo jendea edo joango zana. Horrek, zeharo aldatuko zun hango komunidadean bizitza, eta horrek azken baten demostratzen duena berriro ere desoreka, ez? Eredu turistiko edo desarrollismo inmobiliarioa, ez? Oso injustua dela eta bakarrik etekin oso automatikak eta arinak lortu nahi ditunak, ez? Eta berdin, zer provokatzen den herrietan, komunidadeetan edo, ez? Ez dauka zer ikusirik bastanen. Eta ni badakit eta bastanen garapenaren kontra ez dauzela. Alde daude, nahi dutela, ez? Danau bezala, ez? Baina zeren truke. Horre ikusi dugu Urdaibain eta beste zona batzuetan zer gertatzen ari da, ez? Guztiz nortasuna galdu nahian, blokeatzen dira espazioak oso inmediatez horretan, ez dakit zelan azaldu ondo, ez? Gutizia eta bakarrik hori da helburua eta bostajola benetan aberastasun turistiko, kulturala, hizkuntzari errespetua eta askota, komunidadea azken baten, ez? Ez da egon behar garapenaren kontra, hori inolaz ere, baina garapena ere kontrolatu beharko zan, ez? Noren alde eta nortzuk bizi dien, nortzuk bizi garen espazioetan bat egiteko eta posibilitatzeko aurrera joateko modu honean eta orekatua. Da bastanen, hemen ikusten dana da justu kontrako makroproiektu bat eta bostajola zer suposatzen duen. Oso kritikagarria da, olakoak, olako proiektuak oso kritikagarria dira, ze doaz komunidade jendearen kontra, herri hoien kontra hain zuzen. Bagoitzeko 9 eta 19 heldu gara, aurrera egin beharra dugu izan ere, lab sindikatuak soldata eta gutxieneko pentsio propioak eskatu ditu maiatzaren lehenean, burujabetza eta justizia soziala lortzeko urrats gisa. Gehiago jakiteko, gurean da, Garbiñe Aranburu lab sindikatuko koordinatzaile orokorra, egunon. Kaixo, egunon. Zehau zapore utzi dizuen maiatzaren lehenak? Zapore gozoa egia esan, oraindik ez dugu izan balantze bat egiteko tarterik,
baina nik manifestazioan bertan eta ondoren ere, hainbat jenderekin hitz egiteko aukera izan dut, eta utzitako zaporea gozoa da esan bezala, labek deituriko manifestazioetan, maila nazionalean deituriko manifestazioetan, Ipar Euskal Herrian intersindikalean, beste sindikatuekin batera izan ginen, baina 15.000 pertsonen bueltan atera gara kalera, eta berriro ere, urtengo maiatzaren lehenean erakutsi dugu, langile antolakuntza eta langile borrokaren garrantzia, klase elkartasunaren garrantzia, eta erakutsi dugu, laben balioen atzean, badaudela milaka eta milaka langile mobilizatzeko prest daudenak, beraz, alde horretatik zapore gozoa, baina esan beharra dagoena da, borrokan jarraitzeko, indar berriak biltzeko egun bat ere badela ez, azken batean, maiatzaren bataren aurretik eta maiatzaren bataren ondoren, borrokarako arrazoiak soberan daudelako, eta urtengoan ere, mundu mailan suertatzen ari diren gora berei begira jartzeaz gain, bertako aldarrikapen propioetan, ondo esan bezala soldata eta gutxieneko pentsioetan jarri dugu batez ere harreta. Aipatu duzu Ipar Euskal Herrian lab sindikatu intersindikalarekin batera ikusi genuela, duela urte batzuk guztiz bestelako irudiak ikusten genituen, kanporatu egiten zituzten lehen lerro horretatikan, aurrera pausoak egon dira, zer gertatu da orain bestelako erlazio bat egoteko? Nik esango nukena da, bereziki laben aldetik egon den txinaurri lana dagoela horren atzean, ez? Egia esan aurrera pauso bada, intersindikalean labek bere tokia izatea, aurreko urteetan ematen zen egoera nahiko anomaloa zen, labetik betidanik intersindikal horretan, eta sindikatu guztien arteko diferentzi, guk ere gure tokia bagenuela aldarrikatu izan degulako, eta lan baztertzeko arrazoi nagusien artean, sindikatu nazionala izatea, sindikatu politiko izatea dagoen, ez? Eta guk oso argi daukaguna da, erabakitze eskubidearen aldeko aldarriari Ipar Euskal Herrian ere ez diogula uko egingo. Langileen lan baldintzak zenbait eta gertuago erabaki orduan eta onuragarriagoak direlako langileentzat, eta pedagogia hori eta marko propioaren aldeko aldarrikapenarekin, urteak daramatzagu, eta hori alboratu gabe, gai izan gara intersindikal horretan ere tokitxo bat egiteko, eta horren atzean dagoena da, esan bezala egin dugun txinaurri lan hori, baina baita ere erakutsi dugun gure ekintza sindikalaren muina bera, ez? Erakutsi dugu, lab sindikatu borrokalaria dela, eta azken urteetan Ipar Euskal Herrian, izan pentsio erreformari, izan bestelako erreformei emateko erantzuneetan ere, labor, lehen lerroan egondan sindikatu bat izan da, ez? Maiatzaren lehen honetan, aldarrikapena argia izan da, soldata eta gutxieneko pentsio propioetan. Ez dakit, bada arriskua, eztabaida hauek betikotuak gelditzeko, ze soldataren inguruko eztabaida, kurtso hasieratikan aipatzen den kontuetako bada, pentsiodunak ere urte luzetako borroka badute, horretarako arriskurik ikusten duzue? Ez, egia esan, borroka hauek luzerako borrokak dira, hemen klase interesen talka nabarmen bat dago, ikusten duguna da, patronal bat, parasito moduan jokatzen duena, zurrupatzaile hutsa dena, langileen esplotazioan oinarritutako lan harreman eredu bat bultzatzen duena, eta ikusten duguna da, instituzionaldetik ere, langileen politikak bultzatzeko borondate nahikorik ez dagoela, ez? Pentsioetara joz gero, ditugun eskumenekin, pentsioak osagarritzea posiblea delako. Esan bezala luzerako borrokak izanik, bai pentsioen kasuan, bai gutxieneko soldataren kasuan, ekimen berrituekin datozen aldarrikapenak dira, berriro ere erdigunean jarri ditugunak, pentsionistek herri ekimen legegile bat jarri dute abian, eta 140.000 sinadura baina gehiago lortu dituzte. Guk sindikatu moduan hasieratik oso argi izan dugu gure tokia batzegoela ere borroka horretan, eta sinadura bilketa horretan oso modu aktiboan implikatu da gure militantzia, eta orain horrek bere ibilbidea egin beharko du parlamentuan, ez? Eta gutxieneko soldatari dagokionez, bi norabidetan ari gara lanean, bi norabideak edo bi karrilak guztiz osagarri edo komplementarioak dira, eta dotezuen hilabeteetako borroka nagusietako bat izango da. Batetik, patronalekin sektore arteko akordio baten negoziaziorako saiakera bat egon da,
Ez Confebaskek, ez zenek ere ez ziote aukerarik emana izan negoziazioari, negoziatzera eseri ere egin ez direlako, hitzetik hortzera behin eta berriro negoziazioaren eta adostasunaren beharra darabil patronalak, baina gero bere negoziatzeko ardurari uko egiten dio, ez? Gainera kontutan izan behar da, patronalen kasuan inorrek ez duela neurtzen bereen ordezkagarritasun maila zein dan, ez? Sindikatuon kasuan aldiz, hauteskunde sindikaletan neurtu behar izaten ditugu gure indarrak, edo alderdi politikoek hauteskunde politikoetan. Hori anomalia bada, gertatu dena, horren atzean sentitzen duten babes politikoa dago, eta hori aldatzeko ere interpelazio maila bat egon badago, bai Jaurlaritzari bai Nafarroako gobernuari egiten dioguna, eta presio horrekin jarraituko dugu bere implikazio maila handiagoa eskatuz. Presio horretan jarraitzeko ere, bigarren karrila gutxieneko pentsioarekin egin bezala, gutxieneko soldatarekin ere herri ekimen legegile bat bultzatzea izango da. Dagoeneko sinadura bilketa abian da, sinadura bilketa erraldoi bat izatea nahi dugu, gutxieneko soldata propioa bertan erabaki ahal izateko eskumenak aldarrikatuko dituen herri ekimen legegile bat eta zari garelako. Ibilbidea hasi dugu eta atozen hilabetetan gure indarra jarriko dugu ere, agerian utziko degulako herri honetako langileek gutxieneko soldata propio baten aldeko babesa ematen dutela, ez? Eta gainera gogora ekarri nahi dut, gutxieneko soldata badela sortzen den aberastasuna modu orekatuagoan banatzeko bide bat, baina badela ere, bereziki egoerarik zaurgarrienean dauden langile horientzako aldarrikapen estrategiko bat, bereien bizi baldintzak duintzeko, izan emakumeak, gazteak, langile migratu eta razializatuak, baina baita ere langile guztientzako onura dakarren aldarrikapen bat dela, ez? Aipatu dut, ze patronala daukagun, eta patronalaren joera badelako langile guztien soldatak beheruntz parekatzea. Horregatik da garrantzitsua gutxieneko soldata propio hori estatukoa baino altuagoa izatea. Hain zuzen, anomalia hitzarabi duzu eta bere garaian iragarri zenean sindikatuen eta patronalaren arteko bilera bat egon behar zela, horrek bere auspoa izan zuen, zirudien pausoak egon zitezkela, baina orduz geroztikan harreman sare hoietan, negoziaketa hoietan, jakin nahi dugu, zer nolako pausoak eman dira, edo ez diren inolako pausorik eman, eta baita ere, Euskal Administrazioek zer nolako ardura dute arlo honetan, beraiek demagun presio egin beharko liokete Confebaski eta Nafarroako patronalari, ala beste aukera bat ere izan daiteke bere kabuz, soldata propioa arautzen hastea, bestelako aldei entzun gabe, ez dakit, aukera ezberdin guzti horiek nola ikusten dituzu eta ze puntutan daude egun? Gogora ekarri nahi detena da, EAEren kasuan sindikatu guztiok izan ginela patronalarekin horrelako negoziazio saiakerari ekin genionak, ez? Nafarroan aldiz, Komisiones eta UGTek zenen estrategiaren menpeko izatea erabaki zuten, eta uko egin zioten edo ez dute babestu horrelako saiakera bat. Beraz, errealitate sindikal desberdinekin topatzen gara. Patronalen kasuan ez dago inolako borondaterik horrelako akordio baten negoziazioari ibilbiderik emateko, negoziazio maila bera sortzeari ere uko egin diotelako, eta hori bada bereiek duten negoziaziorako behar hori saiestea, ez? Guk ez dugu hori ontzat emango, jarraituko dugu patronala presionatzen, eta herri ekimen legegilea bada patronala presionatzeko beste bide edo modu bat ere, ez? Aurtengo kurtsoan ekingo diogu sinadura bilketari esan bezala, eta datorren kurtsotik aurrera ikusiko dugu zer nolako bestelako ekimena jarriko ditugun abian. Jaurlaritzari dagokionez, Pradales lehendakariarekin egon ginenean, zuzenean aipatu genion, onartezina zela Confebaski babes politikoa ematen jarraitzea.
onartezina sindikatu guztioi horrelako ezezko borobila eman dion patronal bat babesten jarraitzea, eta bazituztela bitartekoak eta mekanismoak babes hori eta zilegitasun hori kentzeko, eta akordio bat bultzatzeko jarrera proaktiboago bat, implikazio handiago bat behartzutela, ez? Gaur da eguna implikazio hori ikusten ez deguna. Guk ikusten deguna da Pradalesen gobernuaren aldetik egon dela nolabaiteko saiakera bat, itxura edo formak aldatzeko, bestelako gertutasun bat adierazteko sindikatuekiko, herritarren kezken aurrean, eta orain osasun ituna zari naiz, baina hor ere bestelako eztabaida bat sustatzeko asmo edo nahi bat adierazteko, baina asmo edo itxura horien atzean ez dagoela benetan politika publikoetan inolako aldaketarik. Oraindik ere patronalaren menpeko, Confebasken menpeko den jaurlaritza bat izaten jarraitzen duela, ez? Eta herri ekimen legegilearekin hori parlamentura iristen danean, alderdiek posizio argi bat hartu beharko dute, eta alderdiek, baita EAJak ere, esan beharko duna da, herri honetan, estatukoa baino altuagoa den, gutxieneko soldata propio bat, babesteko prest dagoen, bai ala ez. Eta behin parlamentuak ontzat eman da gero, Madrilen bestelako ibilbide bat egin beharko du, ez? Gainera, Katalunian ere, gutxieneko soldata propio baten aldeko ibilbideari ekin diote, eta ziurrenik suertatuko da aukera ere, bi herrietako, bi aldarrikapen zilegiak nolabait konfluitzeko edo sinkronizatzeko. Gaur bertan, hezkuntza publikoko irakasle, maiatzaren 12tik 16irako greba jardunaldiak erregistratuko dituzte, gatazka hau luzatu eginda ere, zeintzuk dira soluzioak bilatzeko oztopoak? Gogora ekarri behar dena da, hezkuntzako langileen artean, irakasleetan ezik, bestelako mailetan akordioak lortzeko aukera egon dela. Hezkuntzako langileek oso argi eta ozen adierazi izan dutela hezkuntza sistema publikoa indartu eta hobetzeko borondatea eta nahia badutela, eta hori da langileak kalera atera direnean erdigunean jarri dutena, eta orain irakasleen gatazka da, oraindik ere konponbiderik gabe jarraitzen duena, ez? Irakasleen soldatak hobetu behar dira, baina guk sindikatu bezala oso argi daukaguna da, hezkuntzak momentu honetan dituen erronkei aurre egiteko, ezinbestez baliabideetan jarri behar dela arreta, ez? Baliabide gehiago behar dira, euskalduntzeko, hezkidetzarako, baliabide gehiago, inklusiorako, eta, hezkuntzak dituen hutsune horietan erreparatzeko, ez? Ratioak ere hobetu, gazte berritze planak sustatu, hainbat eta hainbat dira, hezkuntza sistema hobetzeko hartu beharreko erabakiak. Hezkuntzaren aldetik ikusi deguna da negoziaziorako borondate falta, negoziaziorako estrategiarik eza. Aurreko grebaldiaren ondoren negoziaziorako saiakera bat egiteko borondatea egon zitekeela irudizuen. Negoziaziorako egutegi bat aurkeztu zitzaigun hezkuntza sailaren aldetik, baina berak aurkeztutako negoziazio egutegi hori betetzeari ere uko egin dio hezkuntza sailak, ez? Horrek ekarri duena da, gatazkaren jarraipen bat, eta horrek ekartzen duena da, berriro ere, greba berrien erregistra mahai gainean daukagula. Eta aurreko egunetan edo aurreko grebetan emandako erantzuna paregabea izan den bezala, oraingoan ere ziurrenik erantzuna horrelakoxia izango da, irakasleek benetan eskatzen dituzten hobekuntzak, beraien egoera hobetzeko ez ezik, hezkuntza sistema osoa hobetzeko ere badirelako. LAB sindikatua bada, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun akordioaren mailaren parte, iragarri zen, hor bertan egon bazela, baina tentuz ere hartuko zirela erabakiak eta bertako jarraipena ere, hausnartu egingo zela, segun zer esaten zen bertan ere, une honetan nola dago mai honen egoera? Lehenik eta behin guk egindako autuaren inguruan valorazio positiboa egiten dugu. Guke oso argi daukaguna da, guri badagokigula lantokietan eta kalean zerbitzu publiko hobeak defendatzea, baina gero osasun maila bezala sortzen diren marko desberdinetan, hor ere egon behar degula,
gure aldarrikapenak defendatzen, borrokatzen, eta batez ere, ireki diren eztabaida horiek faltsuan izteko borondatea balin badago, borondate hori kritikatzen, eta alde neurrian, osasun sistema publikoa indartzeko neurriak aurrera atera daitezen gure ekarpena egiten, ez? Zentzu horretan, esan beharra dago, hasierako diagnostikoan hobekuntza batzuk sartzea lortu genuela, baina hasierako diagnostiko horri gure bozka partikularra aurkeztu genion. Diagnostikoak bere osotasunean ez gintun asetzen, hainbat konturengatik, baina bereziki ez degulako ikusten osasun sistema publikoa indartzeko erabaki eta asmo argirik dagoenik. Osasun sistema publikoa indartzeaz baino osasun sistemaz bere osotasunean ari zaigu Jaurlaritza, eta horrek esan nahi duena da osasun sistema publikoa, osasun sistema pribatuarekin konbibitzeko asmo argi bat dagoela, ez? Kontzertazio eta privatizazio politikekin jarraitu nahi dela. Eta horixe izan da, oinarri eta printzipioak onartu diren bigarren fasean ere erdigunean jarri izan dugun aldarrikapena, eta horixe izan da, erantzun egokirik eman nahi zaion aldarrikapena. Orain lantalde desberdinak sortuak daude, hasiera batean kontzertazio eta privatizazioaren inguruan aritzeko lantaldeirik ez zegoen aurrikusita, horrelako lantalde bat sortzea lortu dugu, baina guk esana daukagu, guretzako determinanteena izango dena badela, ikustea zenolako borondatea dagoen privatizazioari muga jartzeko, sistema publikoa indartzeko, eta gero, bestelako lan mahai batzuetan ere parte hartzen ari gara, bestelako eman neurri proposatuz. Datozen asteetan ikusiko dugu guzti horrek zer ematen duen, eta horrek determinatuko du labek ze jarrera hartuko duen. Baina gaurkoz, eta gauzak asko aldatzen ez badira, aurreratu dezakeguna da, oso nekez da izango dela lab inolako osasun itunetan egotea. Ez dugulako ikusten benetan osasungintzak behar duen errotiko aldaketarik bultzatzeko asmorik dagoenik. Azken hilabete hauetan ere, industriako enplegu ere albiste izan da, sobera adibide baditugu kaleratze eta espedienten baitan Guardian Bridgestone, Zunzundegi, Stadler edo eta BSH, badirudi gaur egun erraztasunez hasi daitekela ere bat, edota kapitalak interesa galdu duela euskal industrian, zer gertatzen ari da? Egoera honetara zerk ekarri gaituen erreparatu behar da, ez? Eta herri honetan ez da egon politika industrialik, herri honetan diru publiko asko jarri da enpresen eskuetan, inolako baldintzapenik gabe, enplegua mantentzeko konpromisorik eskatu gabe, enplegu baldintza jakin batzuekin inolako konpromisorik eskatu gabe, industria proiekturik eskatu gabe, diru publikoren trukean berrikuntza teknologikoa bultzatzeko inolako obligaziorik gabe, eta guzti horrek ekarri duena da enplegu industriala suntsitu izan dela aurreko urteetan ere, guzti horrek ekarri duena da multinazionalen eta inbertsio funtsen edapen bat, eta bertako enpresen erabaki ahalmena atzerriratu egin dela, eta enpresen deserrotze bat eman dela, eta guzti horrek ekartzen duena da gaur egun daukagun errealitatea. Ze horrekin batera, industria politika baten faltarekin batera, paraleloan, hainbat lan erreforma inposatu zaizkigu, erreforma horiek kaleratze libreak eta doakoak kasi edo oso merkeak ezarrit izan dituzte, eta paraleloan ere dauden deslokalizazio legeak ez dira nahikoak enpresen deslokalizazio prozesuak eragozteko. Beraz, gertatzen ari dena da, enpresa batek bere produkzioa etetea erabakitzen duenean eta kalerapenak egitea erabakitzen duenean, egun dauden legeak ez direla nahikoak horiek eragozteko. Eta Jaurlaritzaren eta Nafarroako gobernuaren aldetik ez dagoela politika industrial erreal baterako borondaterik. Ze hori izan da gaur egungo egoerara ekarri gaituen politika industrialezaren ondorio edo eragina, baina aurrera begirakoetan ere, berdinari eusten zaiola ikusten dugu. Orain badirudi, industriak, transizio ekosoziala jartzen dituen erronkari erantzuteko egin behar duen birmoldaketa horretan, industriaren, flotadorea, nola baita esateko, armagintzan bilatu behar dela, ez? Eredu produktiboaren birmoldaketa armagintzara bideratu behar dela, gu horrekin ez gaude ados, transizio planifikatu bat behar da, transizio planifikatu horrek eskatuko duena da, eredu produktibo batzuen
batzuen murrizte bat, beste batzuen azte bat, transizio planifikatu horrek, lanaldi murrizketa bezalako neurriak aintzat hartu beharko ditu, transizio planifikatu horretaz gain, eskuartze publiko sendoagoa beharrezkoa dela aldarrikatzen dugu, diru publikoaren erabilpenaren gaineko kontrol publiko zorrotzagoa beharrezkoa delako, eta baita ere langileen parte hartzea izango duen transizio bat behar da, ez? Eta horri heldu ordez, ikusten duguna da, orain arteko politika berdinei eusten zaiela, eta esan bezala, armagintzaren aldeko apustu argi bat egiten dela, ez? Guzionek ekarriko duena da, industrian ematen ari den errealitate hori, edo emango den birmoldaketa hori gatazkatsua izatea, eta lekuan leku sortzen diren gatazkez gain, gu saiatuko gara bestelako politika industrial baten aldeko giro bat sortzen eta bestelako alternatiba batzuk mahai gainean jartzen. Maiatzak lehenean, Lab sindikatuak aldarrikatu zuen ere doktrina neoliberalak porrot egin duela, zantzu anitzak daude, hori berresteko, baina jakin dugu, ea nola egingo zaion honi aurre, baina bereziki ea nola eteten diren diruzalekeria, hazkunde masiboa edota kontsumismoa. Guri dagokiguna da eredu alternatibo bat marraztea, ez? Transizioko sozialerako, transizio feministarako, era berean ere kontziente izatea kapitalismoa eredu basatiba dela, sozialki oso injustua dena, ekologikoki bidera ezina dena, eta kapitalismoari alternatiba oso bat eraikitzea mundu mailako erronka bat badala, ez? Baina mundu mailako erronka izateak, nazioarte mailan ere aliantza internazionalista garatzea dagokigu, baina era berean ere Euskal Herrira begiratu behar degula, eta guretzako ezinbestekoa da ere burujabetza maila handiagoak behar ditugula aldarrikatzea eta burujabetza maila handiagoak eskuratzea. Estatu propio bat izateko bidea urratzea, herri honen askapen nazionalean aurrera egitea, ze orduan eta bitarteko gehiago izan, bertako langileen bizi baldintzak hobetzeko orduan eta aukera gehiago izango ditugu eredu ekonomiko eta sozial berri horretarako, transizioko sozial eta feminista horretarako urratsak emateko, ez? Horretarako, hainbat proposamen lantzen gabiltza sindikatuan, bere garaian programa sozioekonomiko oso bat egin genuen, eredu ekonomiko eta sozial alternatiboa marrazten duena. Horren ondoren ari gara, nolabait horren garapenean, zaintza sistema publiko komunitarioaren definizioan sakondu dugu, transizioko sozial horretan, ekintza sozio-sindikalean jaurratu beharreko lanildoak zehaztu ditugu, politika industrialerako proposamen lantzen ari gara, baina proposamen ideologiko ez gain, guk asko azpimarratzen duguna da, oso garrantzitsua dela proposamen horiek implementatzeko bide horri bat marraztea. Transizio hori egiteko bide horri bat marraztea. Hori dala virtualitatea ematen diona, marko ideologikoari. Eta horretan ari gara. Eta horretan ari garan horretan, zorionez esan behar duguna da, Euskal Herrian, borroka sindikal eta soziala bizi-bizirik dagoela, eta horrek posibilitatzen duela langileen aldeko neurriak eta adostasunak erdiestea hainbat eta hainbat kasutan, eta horren adibide zehatzena nahi bada, negoziazio kolektiboaren estaldura mailan izan den bilakaera, ez? Nola, geroz eta langile gehiago dauden negoziazio kolektiboaren menpe, bere garaian, lan erreformak bultzatutako estatalizazio prozesuak hor suposatu zuen gainbera hori nolabait gainditze bidean jarrita. Izango era neurri hoien implementazioaz Garbina Aranburu, Lab sindikatuko koordinatzaile orokorra, eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Izara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dela. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarri Sistiaga. Gabon.
Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin gaur, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratian. Iaia, goizeko 10:04 gutxi, justu antzean nibiliko era ondorengo minutuetan, baina ezinbestean elkarrizketari buruzko galdera bakarra luzatu berri zuet. Begoña, zurekin hasiko era, aipatu dugu, edo behintzat LAB sindikatuaren aldarrikapen nabarmenetako bat izan da, maiatzaren lehen honetan soldata eta gutxieneko pentsio propioak, horretarako ere LAB sindikatuak gainontzeko euskal sindikatu